museologian eta adituta arituek esaten zutela, kexuak zentozen ere segurtasun langileen partetik, haien baldintzengatik eta, ez dakit agian. Gertatu da. Bai, gertatu da, hori da. 7:57 izango dira oraintxe bertan, eta gaurkoan Iker ez daukagu gurekin, baina betiko moduan ez denen etortzen, grabatuta utzi digu, eta neskak guk bihar ikusiko dugu elkar. Bai, bihar arte. Bihar arte. Unon entzule, unon ekipo zer moduz astelenon, Bueno, haizue, gaur ez naiz luzatuko, eta kantu bera ere, ez da luzeegia izango. Ostiraleko guztatik ateratzen dugu Amaia Mirandaren lan berria, eta cada vez que te veo lo entiendo. Uste horrela dela, buruzari naiz, akatsa egiten baldin badut barkatu. Eta bertan, Nacho Murrak hartu du parte, ekoizle lanetan, Nacho Mur la modakoa, eta bere eta gitarra entzungo ditugu orain. Bizipoza izena duen kantua da, eta esan da bezala, astera berrien diskokoa. Aste honetan, musikaria berezi joango da, bime azoka izango da, bimen ibiliko gara, eta bimenen aitzakian, Amaia Mirandarekin ere elkartuko gara, hortaz, astea bukatzerako ondo bidean, diskoaren gaineko setasunak eta izango dituzue. Hori nire gaurko proposamena, Amaia Miranda eta Bizipoza. Bizipoz pixka bat astelenerako. Hari bat sortu da bero, iaio eta bizi ez blei, ez bizi poza, iaio berri sorte duna. Abesti batean denbora elitzeko, dago inoiz ezurretan ainateak irekita. Informazioaren aria naiz irratian. Begi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Mileiren alderdiak irabazi ditu Argentinako hauteskunde legegileak, botoen 41% jasota, Asamblea Nazionalean duen ordezkaritza zabaldu du eta Argentinako presidenteak erreformak gauzatzeko aukera gehiago izango ditu. Ahora sí podremos traducir en leyes las consignas del Pacto de Mayo. Iraia Kanra, egunon. Egunon, Pei eta egunon entzuleak. Presidentearen legeen aurkako beto gaitasuna galdu du oposizioak hauteskunde hauetan. Peronismo 30 eselekutiko 22 jatsi da, betoa ezarri alizateko eselekuen erena galduz. PKK, Kurdistango langileen alderdiak berriz, bere gerrilari guztiak Turkiako posizioetatik erretiratuko dituela iragarri du, bake prozesuan urratsak ematen jarraitzeko. İstediği ve beklediği biçimde güvenle. Onartu dute ere erretiratze honek bere milizianoen segurtasunarekin duela zerikusia behin armagabetuta
zeharo babesgabe daudelako gehienak Turkiako armadaren balizko provokazioen aurrean. Eta Israelek Gaza hondakinez bete du eta Zisjordania olibondoak txikitzen dihardute. Bombardaketek eragindako 61 milioi tona hondakinei Israeletik doazen hondakin kamioiak zenbatu behar zaizki orain. Zisjordanian oliba bilketa kanpaina istilutsua izaten ari da. Urriko lehen 21 egunetan 158 eraso egon dira, 141 kolonek eragindakoak eta 17 Israelgo armadak eragindakoak. Nazio Batuen erakundeko afera humanitarioen bulegoak txikitu edo ondatutako 3.000 olibondo zenbatu ditu. Eta gurean berriz, Iruñan biometanizazioaren aurkako mobilizazioa gauzatu dute, Nafarroako parlamentuan eztabaida publiko bat zabaltzeko eskatuz. Jende asko bildu da, hainbat herri eta plataformetako kideak eta moratoria orain gure herriak zuen gasak baina gehiago balio du bezalako leloekin afixak eman dituzte. Eta kirol kontuetan Osasunak Zeltari aurre egin dio Sadarren, baina naiz eta partida gehiengoan kontrolpean izan, azken minutuan porrot mingarria jaso dute gorritxoek partida 2 eta 3 bukatuz. Gauza asko oso ondo egin ditugula eta nik uste gehiago merezi izan dugula, zeren esan duzunagatik partiduko tramu gehienak nik uste haiek baino begon garela eta azkenean defentsan izan ditugun arazoiengatik azkenean joan zaigu partidua. Eta Alemaok 91. minutuan sartutako golak ere, Alavesen lantxukuna ondatu du, Rayo Vallecanoren aurka bat eta huts galduz. El nivel del equipo ha sido muy bueno. Aguantar el 0-0 aquí en Vallecas no es fácil. Ellos es un equipo que... Besek ezin izan dio partida osoan izandako alegin fisiko eta taktikoari eutsi eta naiz eta aukera ugari izan galdu egin du. Eta Nafarroko lehenbiziko faseko azken saioa, Joanes Ilarregi Leitzarrak irabazi du, Bizkaiko bertsolari txapelketa final aurrekoetan sartu da ere, eta bertan Aitor Bizkarra atera da garaie. Arabakoak ere, ekin dio sailkapen fasari, bertan Aitor Rugartek irabazi du Legutioko saioa. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan, bada, nabarmetzeko jazorarik? Lasai daude oraingoz errepideak. Ados, urriak 27 dugu gaurko astelena, Joarra Izburu teknikan. Astelehen honetan eguraldiak pixkanaka egonkortzera egingo du. Goizan oraindik Kantauriar isurialdean, baina bereziki ekialdean, hau da Gipuzkoa ekialdean, Nafarroa ipar-partean eta bereziki Ipar Euskal Herrian hodei basoak dezente agertuko dira eta bertan bereziki Ipar Euskal Herrian oraindik ez da aztertzen euri txiki pixka bat egitea. Gainantzeko lekuetan ateri egongo da eta ostarte politak nagusituko dira bereziki lurraldearen hegoaldean. Arratsaldean aldiz lurralde osoan ateri egongo da, Kantauriar isurialdean hodeiak ostarteekin tartekatuko dira, baina eguraldea atsegina izango da, hego isurialdean aldiz eguraldia eguzkitsua izango da. Azken orduetan Ipar Isurian hodeiak ugarituko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Haizeak iparraldetik joko du, baina indar handirik gabe. Temperatura minimoek bera egingo dute eta barnealdeko txoko batzuetan hotz handi xamarra ere izango da. Minimoak 2 eta 11 gradu bitartean errendituko dira. Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan izotza egitea baztertu gabe. Maximoek aldiz gora egingo dute. Kantauriar isurialdean 15 eta 18 gradu bitartean errendituko dira. Eta hego isurian 13 eta 17 gradu bitartean. Temperatura freskoenak urte sasoi honetan normala den bezala Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira. Altuenak aldiz kostaldean. Hau ikarri barluzea genuen, eta orain bai, urriako 27 astelena, Joarra Izburu teknikan. Informazioaren aria. PKK, Kurdistango langileen alderdiak, bere gerrilari guztiak Turkiako posizioetatik erretiratuko dituela iragarri du, bake prozesuan urratsak eman alizateko. Abdullah Öcalan espetxeratutako buruzagi historikoak egindako eskariari jarraiki ere, pasaden maiatzean iragarri zuen PKKak desmobilizatuko zela 40 urteko borroka armatuaren ostean. Turkiarekiko gatazkak iraundoen bitartean hainbeste urtez gotorleiko izan duten Irakeko iparraldetik iragarri du, PKKak bake prozesuan urrats bat gehiago emango duela. İstediği ve beklediği biçimde güvenle gelişmesi açısından önemli adımlarla
Ikusmin handia eragindu eskualdeko edabideen artean, erakundeek deitutako prentsaurrekoak bereziki kurduen artean. PKKren buruzagitzak baketxo eta demokratikoa den gizartea lortzeko orain arte eman dituzten garrantzi historikoko urratsak nabarmendu ditu. Gogora ekarri behar da armagabetze hasia zuela gerrillak eta bere milizianoak gune taktikoetatik desmobilizatzen hasi zela. Orain eurekide eta egiturak Turkiaren estatuko lurraldetik aterako dituztela, bakerantz egiteko beste keinu bat bezala. Litekena da hegoaldeko Kurdistanera egitea guztiek, alegia Iraken menpeko Kurdistanera. Edozein kasutan onartu dute ere erretiratze honek beren milizianoen segurtasunarekin duela zerikusia, behin armagabetuta zeharo babesgabe daudelako gehienak, Turkiako armadaren balizko provokazioen aurrean. Orain beraz, pilota Turkiaren teiatuan dago beste behin ere, orain arte Erdoganen gobernuak ez dio bake prozesuari alde kurduak emandako garrantzia eman, ez behintzat publikoki, baina momentuz ez du honen kontra egin ez da ere. Ikusteke dago kurduen hizkuntza eskubidei eta eskubide politikoei bide ematen ote dien Ankarak, hori baita bake prozesuaren gakoetako bat. Eta Israelek Gaza hondakinez bete du eta Zisjordanian olibondoak txikitzen dihardute bonbardaketek eragindako 61 milioi tona hondakinei, orain Israeletik doazen dozenaka kamioiak zenbatu behar zaizkio orain. Haaretz egunkari israeldarrak kontatu duenez, hondakinez betetako kamioia Gazara sartzen ari dira Kisfungo pasalekutik. 200 metrora obra hondakinak botatzen dituzte eta hutsik bueltatzen dira. Zabor honi egun Gazan dagoen 61 milioi tona hondakinak gehitu bertzaizkio, 2 urtez luzatu diren bonbardaketen ondorioz, zerrendako eragikinen 2 eren txikitua gelditu dira. Uztailak 8an indar militar sionistek baieztatu zuten 183.000 eraikin txikitu zituztela, zutik mantentzen ziren eraikinen 178. Hilabete eta erdi beranduago, Nazio Batuen erakundeak hori 183 ego zuen. Uste da ere 4,9 milioi tona hondakin amintorekin nasiak egon daitezkela, eta kontuan hartu beharrekoa da ere lehertu gabe gelditu den munizioa. Aste honetan hor batek besoa galdu zuen lehergailu batekin jolastean, jostailu bat zelakoan. Zisjordanian oliba bilketa kanpaina istilutsua izaten ari da, urriko lehen 21 egunean 158 eraso egon dira. 141 kolonek eragindakoak eta 17 Israelgo armadak eragindakoak. Nazio Batuen erakundeko afera humanitarioen bulegoak txikitu edo ondatutako 3.000 olibondo zenbatu ditu. Eta Osakidetza eta Osasunbidea Gazatik ebakuatutako 19 aurretako batzuk jasoko dituzte. Astelehen gauean helduko dira Torrejonde Ardozeko aerodromo militarrera 19 aur gaixoak eta beraien 73 laguntzaileak. Agintari israeldarrek Israel eta Jordania arteko mugara eraman dituzte aurra hauek eta bertan hartu dituzte atzerriko medikuntza zerbitzuko ordezkari espainolek. Handau ere, Monika García, Osasun ministroa. Israelí, estamos esperando a los niños y niñas y a sus familiares que vamos a evacuar desde la Franja de Gaza para ser atendidos en los hospitales españoles. Se trata de cerca de un centenar de personas, entre heridos y familiares, que han salido hoy mismo del infierno en el que Netanyahu ha convertido su tierra, perpetrando lo que hoy solo se puede definir como un genocidio. Minbizia, bihotza arazoak, gosete ala medikamenduak eskura ez dauzkaten aurrak hartatuko dira. Nazioarteari dagokionez ere esango dugu Mileiren alderdiak irabazi dituela Argentinako hauteskunde legegileak botoen 51% jasota, Asamblea Nazionalean duen ordezkaritza zabalduko du eta Argentinako presidenteak erreformak burutzeko aukera gehiago izango ditu etorkizunean. Peronismoak kolpe latza jaso du. La Libertad Avanza alderdiak senatuko 24 eserlekutatik 13 lortu ditu eta diputatuen ganbarako 127 eserlekutatik 74. Inkestek aurreikusten zutena baina emaitza baikorragoa izan da Mileiren alderdiarentzat. Ahora sí podremos traducir en leyes las consignas del Pacto de Mayo. Presidentearen legen aurkako beto gaitasuna galdu du oposizioak hauteskunde hauetan. Peronismo 30 eserlekutiko 22 jetzi da, beto ezarri ahal izateko eserlekuen erena galduz. Un mensaje a Milei y a su gobierno. Se equivoca Milei, el gobierno, si festeja este resultado electoral, donde 6 de cada 10 argentinos han dicho que no están de acuerdo. Parte hartzea 67,85 izan da, 1983 urtean demokrazia itzuli zenetik egon den datuik apalena.
Eta Irlandarrek alderdi tradizionalen aurkagin eta Catherine Connolly ezkertiar independientea hautatu dute uharteko hegoaldearen presidente, lehen emakume izango da kargu horretan, politika neoliberalen eta imperialismoaren aurkako jarrera argiak margatu du Connollyren ibilbidea eta azken urteetan publikoki salatu ditu ere Israelen kolonialismo eta militarismo. Goibelategi. Botoen 163 jasota espero gabeko garaipen izan da Catherine Connollyrena, edo beste modu batera esan da, porrota eztabaidezina gobernuko alderdientzat. Kontserbadoreak izan baitira hauteskundeotako galtzaile nagusiak. I hereby declare Catherine Connolly elected to the office of President of Ireland. Heather Humphreys kontserbadoren presidente gaiak berehala onartu du Connollyren garaipena. Hauteskunden aurretik, haren garaipena zaila zirudien arren Irlandako Errepublikako ezkerreko alderdi guztiek emandako babesa erabakigarria izan da azkenean. Alderdi txiki askok, alderdi laboristak, sozialdemokratak, alderdi berdeak eta batez ere Sinn Féin errepublikanoak Connollyren aldeko boto eskatu baituten kanpainan. She is an independent candidate, a woman with a very independent mind. Connollyren garaipena ospatzearekin batera Irlandako presidente berriaren independentzia politikoa goraipatu du Sinn Féineko presidente Mary Lou McDonaldek. We were delighted to work with others and we certainly brought energy and momentum. McDonaldek aurreratu du pozik lan egin dutela ezkerreko gainontzeko alderdiekin parlamenturako hurrengo hauteskundetan ezkerreko fronte bat osatzeari atea zabalik utziz nolabait. Egiari zor Irlandako Errepublikako presidentearen kargua, alegia estatu buruarena, kargu nahiko simbolikoa da, baina errespetu handiko alderdi guztien artean. Ikusi beharko da, Connolly aukeratuz paradigma aldaketa baten alde egin nahi duten, edotan nolabaiteko oreka sustatu herrialdeko presidentetza eta gobernuaren artean. Azken honetan eskuin kontserbadore eta zentro eskuinaren exekutibo bat baitago gaur egun Fianna Fáileko Michael Martin buru. Abokatua lanbidez eta Irlandar gaeleraren iztuna, orain arte presidente izandako Michael D. Higgins bezala mendebaldeko Galway eskualdekoa da, 1900 eta 57an jaiotako Catherine Connolly. Eta Higgins bera bezala alderdi laboristan hasiko zuen ibilbidea, naiz eta alderditik atera zen 2006an hautagaiak aukeratzeko barne prozesuekin desados. 1900 eta 89an aukeratu zuten Galwayko zinegotzi eta hiriko alkate izan zen 2004 eta 2005 artean. 2007an eta 2011an hauteskundetara aurkeztu zen Galway mendebaldean hautagai independente gisa, baina ez zuten aukeratu. 2016an ordea, Connolly, Dáil, Irlandako kongresurako hautatua izan zen eta erakunde horren kongresuko ganberako bigarren presidente izatera helduko zen, kasu hartan lehen emakumea ere. Connollyk bere burua sozialista eta bakezale gisa deskribatzen du eta Irlandako neutraltasunaren defendatzaile sutsua da Europan ematen ari den militarizazioaren aurrean. Building up has been pointed out by other colleagues on the left in relation to NATO, the EU and America and Russia, and the building up of missiles right up to the Russian border. Errusiak Ukraina inbaditu izana gaitzesten du, baina era berean NATOk Errusiarekiko duen jarrera belizistatzat jotzen du ere. We can only do that if we take off the blinkers and recognize what's happening. And if we accept genocide as it's unfolding in Palestine, what are the consequences not just for Palestine, but for humanity? Connollyrena Palestinaren aldeko hauts nagusietakoa da ere Irlandan eta Israelekin harremanak etetea eskatzen du estatu genozida bat dela salatuz publikoki. And I would look forward to United Ireland. In my time, I will use my voice for that. Very conscious that we have enshrined in our Constitution in Article 3 that will only be done by the consent of the majority of people. Nazio mailan Connollyk Irlanda batuaren alde egiten du ezbairik gabe. Joan den abuztuan Belfastera egindako bisita batean adierazi zuen iparraldeko herritarrek Irlandako hauteskundetan bozkatzeko eskubidea izan bar dutela. Edozein kasutan bada tentu sartu beharreko beste aldagai bat. Balio gabeko botoen kopuruak gora egin du nabarmen eskuin motorreko taldeek egindako deiari jarraiki. Alde positiboa da boikotera deitu zutela hauek eskuin motorrak ez duelako nahikoa babes lortu hautagaitza propio bat aurkezteko. Informazioaren aria.
Asteburu honetan, Gernikako estatutuak 56 urte bete ditu eta hain zuzen, testuinguru honetan, resistentziaren ikurden Amaiurko gaztelua hautatu du EH Bildu Gernikako estatutuaren urteurren ospatzeko, hitzarmena berritzeko premia nabarmenduz, herri honek dauzkan erronka garaikidei erantzun alizateko. Amaiurren bide batez, Nafarroko amejoramenduak ere pasaden martxoan 53 urte bete zituela ekarri dute gogora. Peio Txandianok eta Laura Aznalek Gasteizko eta Iruñeko parlamentutako bozeramaileek izan dute koalizioaren irakurketa egiteko ardura. Inor baina gehiago izan gabe, baina inoren agindureko hartu gabe, burujabetasunarerantz urratsak ematen jarraitzeko unea dela aldarrikatu du Aznalek. Guk ez dugu inor baino gehiago izan nahi, baina ez da gutxiago ere. Legitimoki dagokiguna besterik ez dugu eskatu, eta atzera egiteko ez gaude prest. Erronkak aukera bihurtzeko unea da. Burujabetzan aurrera egiteko unea da. Ezin egona itxaropena bihurtzeko unea da. Espainiako estatuko delako transiziotik 50 urte betetzen direnean abertzale eta ezkertiar izateko arrazoiek berean jarraitzen dutela dio Txandianok, Euskal Nazioa oraindik zalantzan jartzen dutelako askok eta burujabe izateko eskubidea ukatu. Horretarako, herri honek harro senti dezaken altxorrik baliotsuena du, bere jendea. Gaizki deituriko transizio hura gertatu eta 50 urtera, garen bezala aitortuak eta errespetatuak izateko apustua egiten jarraitzen dugun persona gara. Bere patua askatasunez erabakitzeko eskubide osoa duen herria. Gaur hemen bildutako EH Bilduko hautetxiok, datorren azaroaren 22an Bilboko kaleak betetzeko deia egiten dugu. Burujabetzarako bide hori elkarrekin egiteko. Une historiko honen protagonista izan nahi duten milaka personekin batera. Azkenik dei egin dute azaroaren 22an deitutako manifestazio nazionalera bertaratzeko Bilboko kaleak betetzeko burujabetzarako bide hori elkarrekin egiteko. Eta Imanol Pradales SEAeko lehendakariaren ustetan migrazioari, justiziari, garapen nazionalari eta Europako presentziari dagokionez gaitasun politiko berriak eskuratzeko garaia heldu da. Horixe bera, adierazten du Gernikako estatutuaren 56. urteurrena dela eta zabaldutako idazki batean. Testua lehendakariak adierazten duenez, gaur egun lurralde honek gaitasun politiko berriak behar ditu erronka berriei aurre egiteko, hala nola migrazioari edo eraldaketa industrial zein teknologikoari dagokionez. Hala ere ber, jurisdikzio batasunaren printzipioa errespetatuz, eskumen judizialak osorik bere gain hartzearen, Euskadiren garapen nazionala bermatzearen edo Europar Batasuneko erakundetan zuzenan parte hartzearen alde egiten du. Pradalesen esanetan Euskal Autonomia Erkidegoak etapa berri bat ekin behar dio bere bidean eta adostutakoa beteko dela bermatuko duen esparru berri batez hornitu behar da, aldebikotasun eredu eraginkor baten eta berme sistema inpartzial baten bidez. Autogobernua igatzen edo mugatzen duten alde barrekarreko erabakiak saihesteko orain arte bezala. Esan bezala Gernikako estatutuaren 56. urteurrenaren testuinguruan egin ditu adierazpenok lehendakariak eta gai berari erreferentzia egin dio bezperan ere Eusko Legebiltzarrean. Espainiako gobernuko presidenteak hitz emana du Gernikako estatutua bere osotasunean beteko duela. Eta gure gobernu programan konpromisoa hartuta dugu transferitu gabe dauden eskumenak gauzatzea. Pradalesek erronka bota dio Pedro Sánchezi aurreko Espainiako beste presidente batzuek egin ez dutena egin eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrekiko duen zorra kitatzeko. Azken urtebetean aurrera pausoak eman dira, besteak beste, 10 eskumenen eskualdaketa, baina ez da nahikoa. Pedro Sánchezek aukera historikoa dauka, bere aurretik egon diren presidente guztiek egin ez dutena egiteko. Gernikako estatutoa bere osotasunean bete eta gure herriarekiko zorra kitatu. Gure esku dagoen guztia egiten ari gara hori errazteko. Pradalesek autogobernuan salto bat emateko beharra nabarmendu ostean, lehen kontrako mezuak ez dira Madriletik heldu, ez da ultra eskuinetik ere, bere koaliziokidetik baizik. Estatutuaren urteurrena ospatzeko ere Bilbon egindako ekitaldi propioan, eneko handu eza peseko idazkari nagusiak alderdi abertzalei Euskal Herritarrak ez nasteko eskatu die eta imaginatutako sobiranotasunarekin ez engainatzeko. Como por citar algo reciente, la pretensión de aumentar los niveles de exigencia sobre el euskera para poder consolidar una plaza o acceder a trabajar en la administración pública. ¿Es esa una realidad de nuestro país? ¿De verdad es esa una preocupación de nuestro país? Pues yo creo que no, para nada. Euskara eraso politikorako baliatu du berri izan du ezak, oldarraldi judizialean aurrean EAJak eta EH Bilduk euskaliztunen eskubideak babesteko aurkeztu dituzte lege egitasmoen kontra egin du zuzenean, ziurtatu inork ez duela interesik hizkuntza eskubide horiek babesteko. Y que quede muy claro, que a todo el mundo le quede muy claro. Esto no va del euskera.
sino de excluir de la Administración a ciudadanos y ciudadanas que quieren ejercer en lo público. Aratago joan du eza, EAJ eta EH Bilduri egotziz gaztelaniazko hiztunak sektore publikotik baztertu nahi izatea euskal hiztunek legez arreta euskaraz jasotzeko duten eskubideari erreparatu gabe hain zuzen ere, Gernikako estatutuak aurre ikusten duen bezala. Elementu guzti hauetaz hitz egiteko aukera izango dugu goiz honetan Eneko Andeza, PSE Euskadiko Ezkerrako idazkari nagusiarekin, hementsen gurekin izango dugu goizeko 9 eta 4 aurrera. Goizeko 8 eta 20 dira. Mobilizazio handia egin dute Iruñean biometanizazioaren aurka Nafarroko Parlamentuan eztabaida publikoa zabaltzea eskatu dute. Urriaren 30 Nafarroko Parlamentuak biometanizazioaren aurkako moratoria aztertuko du. Horretarako igandean Iruñeko Sarasate pasealekuan mobilizazio jendetsua izan zen eta plataformik eztabaida publiko eta parte hartzailea irekitzeko eskatu zuten biometanizazioaren proiektuek Nafarroko ingurumenari eta nekazaritzari ekar ditzaketen kaltea kontuan hartuta. Jende asko bildu zen hainbat herri eta plataformako kideak eta moratoria orain gure herriak zuen gasak baina gehiago balio du bezalako leloekin afixak eraman zituzten. Protestan Angel Marinek azpimarratu zuen mobilizazioan parte hartzen ari ziren pertsonak bizileko duten lurraldeagatik arduratzen direnak direla eta ohartarazi zuen biometanizazio plantak lur horiek kutsatzen dituztela. Sustrai Fundaziotik gogorarazi zuten mobilizazio hauek mugarri bat izan direla moratoriaren aldarrikapena Nafarroko Parlamentura iristeko eta datozen egunetan tentsio eta presio handiak espero dituztela talde parlamentarioi moratoria baten beharra helarazteko. Eta Nafarroako Iratxe kontsumitzaileen elkarteak ohartarazi du Berrialdeko argindarraren kontratuen prezioetan alde handiak daudera, zenbait kasutan fakturak hirukoiztu egiten dira eta horrek urtean 700 euro arteko gain ordainketa ekar dezake. Azken hilabetetan Iratxek dozenaka kexa jaso ditu kontsumitzaile askok kilobati orduko 0,3 euro baina gehiago ordaintzen dutelako, beste konpainia batzuek 0,11 euroan eskaintzen duten bitartean. Batez besteko kontsumoa kontuan hartuta 250 kilobati ordu hilean 60 euro gehiago suposatzen ditu faktura bakoitzean. Elkarteak jakinarazi du kasu askotan tarifen berapenak negoziatzea lortu duela, konpainek prezioa 0,11 edo 0,12 eurora jetxiz. Horri esker erabiltzaileek urtean 700 euro baina gehiago aurrezten dituzte. Baina ez da hori bakarrik, Iratxek salatu du kontratu askotan zerbitzu gehigarri alferrikakoak sartzen direla. Batzuetan 3 zerbitzu ere eta horrek urtean 100 euro gehiago kostatzen duela. Gainera kontratu asko telefono bidez sinatzen dira idatzizko baldintzari jaso gabe. Iratxeko hartarazi du zenbait kasutan kontsumitzaileek hilabete berean 3 aldiz aldatu dutela enpresa jakitun izan gabe. Elkartearen arabera kontsumitzaileen 160 ez daki kontratuan zerbitzu osagarriak dituenik. Horregatik fakturak berri ikuste eta prezioak konparatzea gomendatzen dute eta eskaintza idatziz eta aurrez jasotzea. Informazioaren aria. 8 emakume askatu ditu poliziak Tuteran, Irunen, Lleidan eta Portugalen jarduten zuen sexu trafiko sare baten aurkako operazioan. Sare honek Hego Amerikan emakumeak hartzen zituen eta Espainiako estatuan prostituitzeko beraien borondatearen aurka. 3 pertsona atxilotu dituzte tartean sareko buruak. Aurelia Belona izena jarri dio zioten operazioari eta urriaren 7an egin zituzten aldi bereko miaketak Lleidan, Tuteran, Irunen eta Portugal hegoaldeko Faro hirian. Biktimak askatzeaz gain 3.800 euro konfiskatu zituzten eskudirutan, dokumentazioan, gailu elektronikoetan, marihuanan eta munizioan. Izan ere Portugalen armak legez kanpo edukitzea eta droga trafikoaren leporatzen diete atxilotuei. Ikerketak 2024an hasi ziren. Hego Amerikan zaurgarritasun egoeran zeuden emakumeak engainatzeaz gain, kasu batzuetan emakume horiek egitura paramilitarren bidez gelditu ziren sare horren esku. Eta gizon bat ere espetxeratu dute urriaren 19an Donostiako Kristinanea parkean beste gizon bati sexu eraso egitea egotzita. Lakoako segurtasun saileko iturriek azaldutakoaren arabera, biktimak salaketa jarri eta 2 egunera ustezko erasotzailea atxilotu zuen ertzaintzak. Epailaren aurrean deklaratu ostean, berehala espetxeratzeko agindu ere ezarri dute. Kirol aria, naiz irratian.
Osasunak Zeltari aurre egin dio sadarren, baina naiz eta partida gehiengoa kontrolpean izan, azken unean porrot mingarria jaso du partida 2 eta 3 galduta. Garazi Castaño, egunon? Egunon Pei, egunon entzule. Budimir izan da Osasunaren goleatzailea 2 aldiz, baina penaltia gutxi egin du eta hori izan da porroten faktorea. Lehenengo zatian Osasuna nagusi izan da, Zeltak izan duen eroriko defentsiboarekin. Budimirrek penaltitik gola sartu du eta lehen zatian 2 aurretik joan dira. Zeltaren kontraeraso bati esker, Juklak bi gol sartu ditu eta Osasunak ezin izan du aurrea hartu naiz eta zenbait aukera izan. Bigarren zatian Osasunak ez du azken gola lortzeko aukera aprobetxatu eta Zeltak azkar erantzun du. Osasunak 3-2 galdu du azken unean eta Juklaren beste gola 87. minutuan sartu da. Gauza asko oso ondo egin ditugula eta nik uste gehiago merezi izan dugula, zeren esan duzunagatik partiduko tramu gehienak nik uste haiek baino begon garela eta azkenean defentsan izan ditugun arazoiengatik azkenean joan zaigu partidua. Bai, triste, zen azkenean, partidu berezia izaten ari zen lehenengo partidu titularra hemen, eta, nahi nuen garaipen batekin ospatu, baina, esan dizuan, azkenean detail horiengatik zaigu, eta, jarraitu behar dugu, zuzendu behar ditugu akatsoiek, eta aurrengo partiduan pentsatu behar dugu. Asier asamblea gorritxoa entzun berri dugu, Osasunak orain desorekatuta jarraitzen du sailkapenean eta porrotak jasotzen jarraitzen du etxean. Deszentralizatutako egonaldia ez du oraindik lortu eta deskarga itxaroten dute hurrengo partiduetan. Futbolarekin jarraituko dugu, Alemanok 91. minutuan sartutako golak Alavesen lana ondatu baitu Rayo Vallecanoren aurka 1-0 galduz. Alavesek ezin izan dio partida osoan izandako ahalegin fisiko eta taktikoari eutsi eta naiz eta aukera ugari izan, ez du irabazi. Partida hasieratik erritmo bizian joan da, bi taldeek aukera batzuk izan dituzte, baina Alavesek bere aukera garbiena lehenengo minutuetan izan du Aleinak egindako tiro batekin. Baina Rayo Vallecanok Unai Lopezen agindupean partiduaren kontrola hartzen hasia. Atxeden aldira arte, Siberak 2 salbamendu handiak egin ditu, eta Jon Patxekok lesioa jasan du, hala ere, partida huts eta huts joan da atxeden aldira. El nivel del equipo ha sido muy bueno. Aguantar el 0-0 aquí en Vallecas no es fácil. Ellos es un equipo que aprieta mucho y creo que el equipo había hecho un partido muy completo hasta el 91 que en ese desajuste, Bigarren zatiak Rayo Vallecanoren presio handia ekarri du, baina Alavesek zenbait aukera sortu ditu. Hala ere, 91. minutuan, Alemanok buruz sartu du eta gol horrek Alavesen lana baliogabetu du. Azkenean, Alavesek porrot mingarria jaso du 12 punturekin eta 12. postuan kokatuta. Saskibaloian, Bilbao Basketek Morabank Andorrari 91-71 irabazi dio Bilbaoaren hasierako 14-1 azkeneko 17 eta hutseko partzialek erabaki dute garaipena. Justin Jaworskiren itzulera nabarmendu zen 20 puntu eta 5-10 hirukoekin. Partida hasi bezain lasterretxekoek 22-11 abantaila lortu zuten lehen laurdenera amaitzerako, bigarren laurdenean Andorrak erreakzionatu zuen, baina Jaworskiren hirukoek 46-12 aldea ekarri zuten atxeden aldira. Hirugarren laurdenean Andorrak huts 9 partziala egin zuen eta 53-11 gerturatu zen, baina Krampelen eta Jaworskiren defentsa sendoarekin berriro urrundu zuten etxekoak. Azken laurdenean 17 hutseko partzial batekin 74-53 aldea lortu zuten eta garaipena ziurtatuta zuten. Amaitzeko, oraindik ere Saskibaloiari begira, Baskoniak beste porrot bat jaso duela Murtzian esan bar dizuegu. Uda Murtziaren aurka 89-94 galduz. Baskonia taldeak erretiro aldakorra izan du, batez ere lehenengo eta bigarren zatiaren artean, eta David Juliusen olatuaren kontra ezin izan dute erreakzionatu. Partida hasi bezain laster, Murtziak hartu kontrola 8-4, baina Baskoniak erreakzio bat izan du 8-9. Hala ere, Murtziak lehenengo laurdena irabazi du 26-bateko marka gailuarekin. Bigarren zatian Baskoniak ez du lortu berdintzea, de Juliusen hiruko bat sartu eta aldea 52-18 igo baita. Baskoniak ezin izan du atzetik jarraitu eta Murtziak beste aldea lortu du 63-55 marka gailuarekin. Hala ere, azkeneko 3 minututan Baskoniak 17 puntu sartu ditu eta aldi txiki bat utzi du 68-62. Galbiati entrenatzaileak esan du taldea
frustratuta dagoela eta lanean jarraitu beharko dutela aurrera egiteko. Hauek nabarmentzekoak Pegi. Ba guzti hauekin gaitzen gara. Eskerrik asko Garazi. Gero arte. Eta Nafarroko lehenbiziko faseko azken saioa, Baiones Ilarregi Leitzarrak irabazi du. Bizkaiko bertsolari txapelketa ere final aurrekoetan da, eta bertan Aitor Bizkarra atera da garaile. Arabako txapelketak ere egin dio aurrera lehenbiziko sailkapen faseari, Aitor Ugartek irabazi du Legutioko saioa. Aitor Ugarte izan da puntu gehien lortu duen bertsolaria, beraz Aramaiokoa zuzenean sailkatua egongo da 2026an hasiko den txapelketara. Bizkaian Zenurin jokatu da igande arratsaldez Bizkaiko bertsolari txapelketako lehenengo final aurrekoa. Aitoz Bizkarrak irabazi du eta Jone Uria geratu da bigarren puntu erdira. Abadiñoko zuzenean sailkatu da final aurrekoen bigarren bueltara eta Bermeon kantatuko du azaroaren 15ean. Nafarroan ordea lehen faseko laugarren eta azken saioa jokatu zen igandean, Joanes Ilarregik irabazi zuen 371 puntu erdirekin, gauzak horrela ezagun ditugu final aurrekoetan kantatuko duten 18 bertsolarien zerrenda. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazuerarik? Lasai jarraitzen dute errepidek. Eguraldiari dagokionez, esango dugu temperatura eski freskoak dauzkagula Gasteizen, 2 gradu besterik ez, temperatura freskoak ere Iruñan, 7 gradu, 9 gradu Bilbon, eta 11 gradu Donibane Garazi edota Maulen, 12 gradu Donostian, eta azkenik Baionan 13 gradu. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Astelehen honetan eguraldiak pixkanaka egonkortzera egingo du. Goizan oraindik Kantauriar isurialdean, baina bereziki ekialdean, hau da Gipuzkoa ekialdean, Nafarroa ipar partean eta bereziki Ipar Euskal Herrian hodei baxuak dezente agertuko dira eta bertan bereziki Ipar Euskal Herrian oraindik ez da aztertzen euri txiki pixka bat egitea. Gainantzeko lekuetan ateri egongo da eta ostarte politak nagusituko dira bereziki lurraldearen hegoaldean. Arratsaldean aldiz lurralde osoan ateri egongo da, Kantauriar isurialdean hodeiak ostarteekin tartekatuko dira, baina eguraldia atsegina izango da, hego isurialdean aldiz eguraldia eguzkitsua izango da. Azken orduetan Ipar Isurian hodeiak ugarituko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Haizeak iparraldetik joko du, baina indar handirik gabe, temperatura minimoek bera egingo dute eta barnealdeko txoko batzuetan hotz handi xamarra ere izango da, minimoak 2 eta 11 gradu bitartean errendituko dira. Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan izotza egitea baztertu gabe, maksimoek aldiz gora egingo dute, Kantauriar isurialdean 15 eta 18 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 13 eta 17 gradu bitartean, temperatura freskoenak urte sasoi honetan normala den bezala Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. A guardo mare si è fatta tardi, con niente male, niente rindavanza, morte non resa, una panata, farina e forte, serve e canesciuola, paese per paese, oceano migratore, figli di figli, figli di nessuno, valici con spava, stelle cartone, giorno che nasce, giorno che muore.
Usurbil bizi. Gozatu Zumetaren muralaz, artelanez betetako kalez, murgildu gerraren memoria ibilbidean eta Usurbilgo sagardoaren kulturan. Ezagutu Elizako organo eta arloju paregabeak, kontsultatu bisita gidatuak. 650 usurbilbizi.eus. Usurbil turismoa, beste mundu bat, posible da. Burdindegi honek lanerako babesa duen arropa teknikoaren eskaintzarik osoena dauka. Segurtasunik handienarekin ekipatzeko beharrezkoa den guztiarekin. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga, erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Tresnak, pintura, eraikuntza materialak. Bai, Alkainen! Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eus helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Informazioaren aria, Naiz Irratian. Goizeko 9:00 gutxi heldu zaigu, analisi mailaren tenorean Naiz Irratira eta astea Patxi Zabaleta eta Begoña Erraztirekin zabalduko dugu. Egunon? Egunon zuri ere eta egunon Begoñari bai. Zer modu zaudete? Ondo. Bai, ongi esan beharko.
Pozten gara. Eta hasiko gara gaurkoan Gernikako estatutuari buruz hitz egiten. Asteburu honetan izan da urte hurrena, 56 urte beteta, eta alderdiek beraien irakurketak ere gauzatu dituzte. Esaterako EH Bilduk urte hurrenerako Amaiurreko gaztelua hautatu du, hitzarmena berritzeko premia nabarmenduz, herri honek dituen erronka garaikidei erantzun ahal izateko. Amaiurren bide batez, Nafarroko amoe juramenduak ere pasaden martxoan 53 urte bete zituela ekarri dute gogora. Peio Txandianok eta Laura Aznalek Gasteizko eta Iruñeko parlamentuetako bozeramaileek izan dute koalizioaren irakurketa egiteko ardura. Inor baina gehiago izan gabe, baina inoren agindureko hartu gabe, burujabetasunerantz urratsak ematen jarraitzeko unea dela aldarrikatu du Aznalek. Guk ez dugu inor baino gehiago izan nahi, baina ez da gutxiago ere. Legitimoki dagokiguna besterik ez dugu eskatu, eta atzera egiteko ez gaude prest. Erronkak aukera bihurtzeko unea da. Burujabetzan aurrera egiteko unea da. Ezin egona itxaropena bihurtzeko unea da. Espainiako estatuko delako trantsiziotik 50 urte betetzen direnean abertzale eta ezkertiar izateko arrazoiek berean jarraitzen dutela dio Txandianok. Euskal nazio oraindik zalantzan jartzen dutelako askok eta burujabe izateko eskubidea ukatu. Horretarako, herri honek harro senti dezaken altxorrik baliotsuena du, bere jendea. Gaizki deituriko transizio hura gertatu eta 50 urtera, garen bezala aitortuak eta errespetatuak izateko apustua egiten jarraitzen dugun persona gara. Bere patua askatasunez erabakitzeko eskubide osoa duen herria. Azkenik dei egin dute azaroaren 22an deitutako manifestazio nazionalera bertaratzeko Bilboko kaleak betetzeko burujabetzarako bide horri elkarrekin egiteko. Imanol Pradales EAEko lehendakariaren ustetan migrazioari, justiziari, garapen nazionalari eta Europako presentziari dagokienez, gaitasun politiko berriak eskuratzeko garaia iritsi da. Horixe adirazi du Gernikako estatutuaren urteurrena dela eta zabaldutako idazki batean. Testuan lehendakariak adierazten duenez, gaur egun lurralde honek gaitasun politiko berriak behar ditu erronka berri aurre egiteko, hala nola migrazioari edo aldaketa industrial zein teknologikoari dagokionez. Halaber, jurisdikzio batasunaren printzipioa errespetatuz, eskumen judizialak osorik bere gain hartzearen, Euskadiren garapen nazionala bermatzearen edo Europar batasuneko erakundetan zuzenean parte hartzearen alde egiten du. Pradalesen esanetan Euskal Autonomia Erkidegoak etapa berri bati ekin behar dio bere bidean eta adostutakoa beteko dela bermatuko duen esparru berri batez hornitu behar da, aldebikotasun eredu eraginkor baten eta berme sistema inpartzial baten bidez, autogobernua igatzen edo mugatzen duten alde bakarreko erabakiak saihesteko orain arte bezala. Esan bezala, Gernikako estatutuaren 56. urte hurrenaren testuinguruan eragin ditu adierazpenok lehendakariak eta gaiberari erreferentzia egin dio berezperan ere Eusko Legebiltzarrean. Espainiako gobernuko presidenteak hitz emana du Gernikako estatutua bere osotasunean beteko duela. Eta gure gobernu programan konpromisoa hartuta dugu transferitu gabe dauden eskumenak gauzatzea. Pradalesek erronka bota dio Pedro Sánchezi aurreko Espainiako beste presidente batzuek egin ez dutena egin eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrekiko duen zorrak kitatzeko. Azken urtebetean aurrera pausoak eman dira, besteak beste, 10 eskumenen eskualdaketa, baina ez da nahikoa. Pedro Sánchezek aukera historikoa dauka, bere aurretik egon diren presidente guztiek egin ez dutena egiteko. Gernikako estatutoa bere osotasunean bete eta gure herriarekiko zorra kitatu. Gure esku dagoen guztia egiten ari gara hori errazteko. Pradalesek autogobernuan salto bat emateko beharra nabarmendu ostean, lehen kontrako mezuak ez dira Madriletik heldu ez da ultraeskuinetik ere, bere koaliziokidetik baizik. Como por citar algo reciente, la pretensión de aumentar los niveles de exigencia sobre el euskera para poder consolidar una plaza o acceder a trabajar en la administración pública. ¿Es esa una realidad de nuestro país? ¿De verdad es esa una preocupación de nuestro país? Pues yo creo que no, para nada. Estatutuaren urteurrena horretarazteko Bilbon egindako ekitaldian Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiak entzun dugun moduan alderdi abertzalei Euskal Herritarrak ez nahasteko eskatu die eta imaginatutako subiranotasuniarekin ez engainatzeko. Beno, aipatu izan dugu estatutua dagoeneko hainbatetan ikasturte honetan, aipatzen da, baino gertatutakoa ospatu ere egiten da ekitaldien bitartez, baina eskuduntza batzuk eskuardetu dira, eta gainera, baita ere orain, gaurko albiste ere badaukagu, Junts aztertzen da bilela, ea zer gertatuko ote den Pedro Sánchezen gobernuarekin.
Zakit, nola ikusten dituzu estatutu berri batetaz hitz egin ahal izateko gaur egungo baldintzak? Bideragarritasun une batean dago estatutu berri baten aukera, edota geroz eta konplexotasun gehiago dauzka. Zuen nola ikusten duzu, Patxi? Zailtasun asko dauzka, baina hori ez da berria. Hori betidaniko da. Esan nahi nuke, orain dela 47 urte ere, Gernikako estatutua onartu zenean, izan du ziren goraberak, izan du ziren eztabaidak, eta izan du ziren jarrera ezberdinak. Batzuentzat etzen nahikoa, eta besteentzat berriz aurrera atera beharrekoa zen, eta hori guztia. Orduan, nik uste dut egin behar direla baita ere, ez da bakarrik beste kulpak botatzea izaten, baiziken egin behar dira baita ere autokritikak. Batzuek eta besteek. Ezkerra abertzaleak, nahi eta nahi ez egin behar du, kritika bat hainbestetan gogoratzen zaiona. Eta da, politika gintza inoiz ezin dela baztertu. Politika gintza nahi eta nahi ez egin beharreko gauza bat dela, eta politikoki egiten direla lorpen eta aurrerapen iraunkor guztiak eta tinkotu ditezken guztiak. Baina, zalantzarik gabe, estatuto honen alde egondu zirenak, Eusko Alderdi Jeltzalea, Alderdi Sozialista, eta beste guztiak ere, galdetu beharko lukete, edo galdetu beharko liokete beren buruari, ia orain dela 47 adostu zen estatuto hark, bere baitan izan ote dituen, eta nire ustez agerikoa da, ez dituela izan du, bete arazteko, bete arazi, alegia, betetzeko bortxatu behar baldin bada ere juridikoki, beti esanez, ia horren bitartekoak jarri ote zizkioten da, egia da, ez ez, zeren eta estatutua ez da bete. Noren kulpa da? Madrilekoen kulpa, ez bakarrik Madrilekoen kulpa da, estatutuak ez dituelako bere baitan izan du hori behartzeko, beharko lituzkeen instrumentuak edo beharko lituzkeen bitartekoak. Garai hartan, orain dela 47 urte, eztabaidan zegoen beste ikuspegi edo beste erreferentzia bat ere guztiz aztua dago gaur egun eta da lurraldetasunarena. Garai hartan, lurraldetasunaren, autonomikoko eztabaidetan eta hori guzia, lurraldetasunaren kezka izan duzen, mai gainean zegoen arazo nagusietako bat. Alderdi sozialistak ere bere postura bi aldetakoa izan du zuen eta kanbiatu egin zuen momentu batean, aldatu egin zen bere jarrera Euskal Herriko lurraldetasunari buruz. Nik uste dut Euskal sozialismoaren barruan badirela orain ere bi posturatako jendeak eta gainera noiz behinka ateratzen dira eta agertzen dira. Baina lurraldetasuna bera nolabait esateko bigarren maila batean utzita dago. Baina naziotasuna defendatzeko, esate baterako, euskararen defensa egiteko, euskara espainola edo frantsesa bezalako eta maila bereko hizkuntza izan dadin aldarrikatu ahal izateko, eta hori naziotasunaren ezinbesteko edukia da, lurraldetasunaz ere mintzatu beharko ginateke. Gauza asko dira, Euskal Herriak etorkizunean bere esku hartu nahi baldin baditu, izan nahi baldin baditu, esate baterako, Europan ahotsa izatea, edo hizkuntzaren maila duina eta funtzionala lortzea, eta bere barneko egiturak ere ongi pasutzea eta hori guztia, ezinbestekoa izango du lurraldetasuna deitzen zen ura
Edo, nahi baldin bada, Euskal Erkidego autonomoak eta Nafarroak, eta baita ere, iparraldeak elkarrekin izan behar dituzten adostasunak eta tratuak egitea, nolabait gauzatu beharko da. Beraz, oso garrantzitsua da estatutua eraberritzea, lehengoa, aspaldikoa delako eta zaharkitua dagoelako, eta ikusten zaizkiolako ere bere hausturak, baina aurrean dituen eta barnean dituen helburu horrek edo xede horrek, edo egitasmo horrek barruan dauzkan arazoak oso handiak dira, eta ez dira orain sortu berriak baizikan eta berezkoak edo betikoak dira, eta horregatikan dira batzuetan ere hain zailak. Estatutua betetzea ez da azkeneko helburua. Estatutua betetzea lehendabizik zergatik ez den egin, galdetu behar diogu geure buruari, baina bigarrenik, bete ondoren ere, gauza asko geldituko direla egiteko esan beharra dago, eta gure herriak, herri guztiak bezala besteak ere bai, aurrean dituzten erronkak eta aurrean dituzten arriskuak, ekonomikoak, sozialak eta modu guzietakoak oso handiak dira. Begoña? Hogeita hemeretziko estatutua begiratu behar da bere momentuan eta bere osotasunean. Da hori lehenengoan, zentratzen bagara hor, estatutu horretan, luzez hitz egingo dugu, edo hitz egin dezakegu. Baina nik nahiago dut olako ikuspuntu apurbete zabalago, ez? Ze herri hontan badira, beste lurralde batzuk, hor Loraznakin Nafarroan zer gertatu zen, edo ze garapen eduki dezake, hor ere, zalantza handiak sortzen zaizkit, edo iparralderekiko ze lan amankomuna duk edo lortu egin edo ez da. Eta hor bereziki dute ardura alderdi abertzaleek. Eta hor bide batzuk topa behar dituzte. Hori zalantza barik, bestela jai dugu. Hori alde batetik. Estatuto honetan, zentratzen bagara, nabarmen da Espainiako gobernu guztiek oain arte ez dutela bete haien izena. Ez dutela bete lei organika bat, eta hain importante badira, lei organikoak, kasu honetan nabarmen da, 56 urte hauetan ez da bete. Orduan leialtasun eza, mai gainean ipini behar dugu, eta beti izan da gainera zeozarren truke. Madrileko gobernuek beti exigi dute segun eta haien egoeran, eskumen horiek, lege organika horretan zienak betetzeko. Hori lotxagarria da, estatu demokratiko baten, ezin da ulertu, ez? Hori aztertuki egiten badu hausnarketa, eta lege organika batez betetzea, eta segun interesak noraberak ez Madrileko gobernuetenak, hori ez da ulertzen, aztertuki baldin bagara. Claro, ulertzen badute politika, badala, orain ematen dizu, ze behar du zure botu eta barreko guztiak, hori da, politika serioz egitea. Hori da, pikareska eta la Celestina agertzen diren, edo pikareska espainolan agertzen diren zenbait adibidez. Ezin da ulertu, hori ere. Hirugarrena. Estatutu hau noski bete behar dela, hori, nik uste dute 56 urte eta gero, baina beste aurrera pauso batzuk eman behar dira. Egoera ez da, orain dela 56 urtetakoa, eta momentu horretan egin zan, edo lortu zan, edo hori lege organika hau edo estatutu hau, ez? Beraz, estatutuen EAN planteau beharko zan, biletaridadean inguruan eta beste aurrera pauso batzuk, eguneratu sistema hori, ez? Beste lekuetan egin den bezala, ez?
eguneratu beharrak eta erantzun beharrez, Gasteizko gobernutik erantzunak eman behar dira gaurko beharrei. Gero, estatutu hartan gogoratu behar dugu ere, bazela onartzen zala estatutu hori eta buskatu zan, eaen, eta lortu zan gehiengo handi batekin, lortu zanez, baina hor agertzen zan argi eta garbi, ez zuela suposatzen herrik bezala ditugun eskubideei hori ezetza emotea edo. Beraz, esaten zan, sin prejuicio de los derechos históricos que nos corresponden de nación de pueblo. Hori ere oso importantia da. Ze estatutua ez da dokumentu bat itxita eta listo. Eskumenak eta lortu ditugunak eta opari Espainiako gobernuak. Aldiz, estatutuak erreferenziatzen duena, eta loramenak ere, baina egia da beste egoera askoz txarragola, 92an, gauzak momentu historiko oso ezberdin ezazan, beraz oso ikutua beratu zen loramenan, baina hor argi eta garbi, ez da opari bat, eta ez da egoera berezia edo asko gustatzen zai Espainian edo zenbait alderdi entzutea, ez? Hori da, eskubidea ditugu, herri bagara, eta sin prejuicio de recuperar, de ejercer nuestros derechos de pueblos. Orduan hori ere eztabaida honetan. Da bukatzeko momentu honetan. Debatea izten bada estatutoan, Gernikako estatutoan, eta hau gora eramaten badugu, hau da, debate herri bezala gehien edo importantena bihurtzen badugu, hasten zaigu gauza importantena. Eta da, herri bagarela, eskubideak baditugula eta bide hori jorratu behar dugu. Edo jorra behar dituzte ere, bide horiek alderdi abertzaleek. Puntu bateraino, gutxienez bete arte, askizion espainola duten alderdiekin. Baina, ezin ahaztu, benetazkoa bidea, gure herriaren autodeterminaziorako eta tabarreko guztiak, nortzuk egingo duten, edo nortzuk egin beharko duten. Hain zuzen, esango dugu baita ere eskubide horiek, soberanismo ere badela, ez da bai da gai elementu honetan, eta hori neurtzen duen baliabidetako bat bada naziometroa. 5 urte bete ditu, Euskal Jendartearen azken 5 urteetan jardunaldiare antolatu du, Telesforo Monzon herrigintza laborategiak, eta jardunaldian nolakoa izango den jakiteko gurekin da, Malen Dominguez laborategiko kidea. Egunon? Egunon. Zein bilakaera izan du Euskal Jendarteak azken 5 urtetan galderari, erantzungo diozu segituan, Arkaitz Fullondorekin batera, zeintzuk izango dira hitzaldi honen nondik norakoak? Guk hitzaldi horretan gure asmoa da, esan duzun bezala, naziometroak 5 urte hauetan eman dituen datuak plazaratzea eta fokoa jartzea espreski urtero galdetzen ditugun burujabetzari buruzko galdera ezberdinen premisa nagusiak izan, erabakitzeko eskubideari dagokion bilakaera, independentzia eta Euskal Estatuarekiko egon dena, jarrera erreakzionarioekiko, lurralden arteko harremanak, gure eskuduntza aldetik nolako bilakaera izan duen jendearen pertzepzioak, soberania aldetik edo nolako eskuduntzak ditugun eta noruntza jo beharko genuken, ordan pixkat ideia guzti horiek oinarri hartuta eraiki dugu gure hitzartze hau. Hor bigako nagusi izango dira, lurralde kohesioa, jarrera erreakzionarioa, bi elementu hauek baldintzatuko dute Euskal Herriko etorkizuna? Bai. Gure ustez horregatik jarri ditugu bigai horiek mahai inguru batzuetan. Azken finean naziometroan Euskal Herriari buruz galdetzen dugu eta guretzako garrantzitsua da espreski argi gelditzea zer den lurralde kohesioa. Ea datuek nahikoa esaten diguten edo noraino jo beharko genuken, zer esan nahi duen benetan kohesionatua izateak, proiektu beraren parte izateak bakoitzarentzat zer dakarren eta pixkat ertz askotako gaia denez,
ekarri ditugu lurralde ezberdinetako pertsonak eta asmoa izango da beraiek ertz guztioi heldu eta nolabaiteko erronka, aukera eta aurrera begira argi izpi edo lanean jarraitzeko norabide bat markatu dezaten izango da asmoa. Hemen utziko dugu elkarrizketa 9:00 heldu direlako eta jardunaldia hasi berri dela. Maren Dominguez, mila esker gurean izategatik. Oso ondo, eskerrik asko zuei. Goizeko 9:00 gaindituta esango dugu duela urtebete, borraskek gogor jo zuten Valentziako hainbat udalerri, dana bitartez 229 lagun hil ziren, 9 urtartean eta milaka familia kaltetuak gelditu ziren. Orain Save the Children erakundeak eta Valentziako Unibertsitateak egindako txosten batek erakutsi du haur askok oraindik ere ondorio emozionalak pairatzen dituztela. Iraia Kamara, egunon. Egunon Pei eta egunon entzuleak, hori da txostenaren arabera kaltetutako adingaben 30% beldurra diote oraindik euriari eta gaitzari eta 24% lo egiteko zailtasunak dituzte. Nerabein artean 12% inguru kontzentratzeko arazoak dituzte. Eskolak babesleku garrantzitsua izan dira haur askorentzat, baina galdeketako familien erdiek onartu dute seme-alabek ikaskuntzaren atzera pausa egin dutela. Izan ere ikasleen 70% baina gehiagok diote eskola itxitagoteak eragin zuzena izan duela beraien egoera emozionalean. Bestalde, haur eta gazteen artean jarduera fisiko eta sozialak ere gutxitu egin dira. 45% kirola egiteari utzi diote eta 28% aire libreko jarduerak baztertu dituzte. Save the Children erakundeak ohartarazi du berreraikuntza lanetan aurrak ez direla erdigunean jarri. Eta gogorarazi du krisi klimatikoa benetako errealitatea dela. Valentziako haurren 83% urtean behin gutxienez muturreko fenomeno klimatiko bat jasango dute. Horregatik erakundeak eskatu du berreraikuntza prozesuan haurrak eta nerabeak kontuan hartzea, beraiek direlako oraindik ahulenak eta arreta gehien behar dutenak. Hauek nabarmenduta, egunaren nondik norako guztiak ere ezagutu nahian, gurekin dugu Itxaso Leon, egunon. Egunon Pelle, egunon entzuleok, Gernikako azken astelena dugu gaur, Bizkaiko lehen sektorearen jaiegunik handiena, bertatik jarraipen berezia egingo digu gainera Zaroa Badiola lankideak. Beste kontu bat, irrati honetan duela minutu batzuk aipagai izan dugun moduan, Naziometroak 5 urte bete ditu gaur, eta hori delata, ekitaldia egingo dute Bilboko Bizkaia aretoan. Hortik gertu, Getxon, Kirol Portuaren kudeaketaren etorkizunari eta bere inguruneari buruzko hurrengo urratsen berri emateko agerraldia egingo dute, gainera Iruñean ezberdin berdinak aurkeztuko dute Eusko Ikaskuntzaren eta Euskara Bidearen ekimena. Ekonomiaren inguruan ere hainbat albiste espero ditugu gaur, aipatu berri dugun Iruñean pentsiodunek manifestazioa egingo dute, Nafar aurrekontuetan hobekuntzak aldarrikatzeko eta hiri berean arte grafikoetako hitzarmenaren aldeko elkarretaratzea egingo dute. Eta bestalde labek ere mobilizazioa du deituta dibertsitate funtzionaleko langileen publifikazioa eskatzeko. Etxetik urrunago Carles Puigdemontek Juntzeko taldea bilduko du astelehen honetan Perpiñan Pedro Sánchezekin harremanak hautsi edo ez erabakitzeko eta amaitzeko kultur aipamen bat Basque Culinary Centerren gozoaren aurkezpena, pastelgileen batzarra. Hoiek gaurko espero ditugun aipagaiak besteak beste. Adi izango bera. Eskerrik asko Itxaso. Gero arte bai. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Azken orduko xetasun bat ere badaukagu, seguraski interesekoa kiroltzalentzat, Jose Manuel Otxotorena atezaina hil egin da, Real Madrileko edota Valentziako atezaina izan dako 74 urterekin hilda. Hauxe ere daukagu Hernaniko bizilagun honen heriotza albiste goiz honetan, baina orain bai, eguraldia eta trafikoari ere begirada eskaini beharra diogu. Iraia, bada nabarmentzeko jazueraren bat? Lase daude errepideak oraingoz behintzat. Eguraldiaren nondik norako guztiak. Ikerri Berruzea. Astelehen honetan eguraldiak pixkanaka egonkortzera egingo du. Goizan oraindik Kantauriar isurialdean, baina bereziki ekialdean, hau da Gipuzkoa ekialdean, Nafarroa ipar-partean eta bereziki Ipar Euskal Herrian hodei baxuak dezente agertuko dira eta bertan bereziki Ipar Euskal Herrian oraindik ez da aztertzen euri txiki pixka bat egitea. Gainantzeko lekuetan ateri egongo da eta ostarte politak nagusituko dira bereziki lurraldearen hegoaldean. Arratsaldean aldiz lurralde osoan ateri egongo da, Kantauriar isurialdean hodeiak ostarteekin tartekatuko dira, baina eguraldia atsegina izango da, hego isurialdean aldiz eguraldia eguzkitsua izango da. Azken orduetan Ipar Isurian hodeiak ugarituko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Haizeak iparraldetik joko du, baina indar handirik gabe,
Temperatura minimoek bera egingo dute eta barnealdeko txoko batzuetan hotz handi samarra ere izango da. Minimoak 2 eta 11 gradu bitartean errendituko dira. Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu samar dauden lekuetan izotza egitea baztertu gabe. Maximoek aldiz gora egingo dute, Kantabriar isurialdean 15 eta 18 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 13 eta 17 gradu bitartean, temperatura freskoenak urte sasoi honetan normala den bezala Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria. Maite ditugu asteburuak. Egunak berandu hasi eta beranduago amaitzen direlako besteak beste. Larun bat eta igandeetan goizeko 9:00 aurrera asteburuko aria. Naiz irratia. Euskotrenek jakinarazten du. Benetako lurruntren batean bidaiatu nahi duzu, zatoz Azpeitiko Euskotren Museora. Irterak larun bat igande eta jaiegunetan astelenetan izan ezik. Gozatu familian bidaia astezin batez. Informazio gehiago museo.euskotren.eus. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Adimen artifiziala kolektibo kalteberen aurkako diskurtso faltsuak edatzeko tresna bihurtu da. LGTBI pertsonak, gazteak, emakumeak edo adinekoak besteak beste gorroto honen guztiaren jomuga dira. Teknologia sekula ez delako neutroa eta eragiten dituen kalteak mugatzea denon ardura delako, naizetik desinformazioari aurregin, trampak agerian utzi eta bidegabekeriak salatzeko konpromisoa berresten dugu. Konpromisoa, erantzukizuna, zorroztasuna. Naiz. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:08 hemen jarraitzen dugu Naiz irratiko informazioaren ariko analisi mailan eta 9:00 Valentziara begira jarri gera. Hain zuzen, txosten bat nabarmendu dugu, Save the Childrenena, eta erakunde honek azpimarratu du, aurraskok oraindik ere ondorio emozionalak pairatzen dituztela. Eta datuak aski esanguratsuak. Txosten honen arabera, kaltetutako adingaben 30%ak beldurra diote oraindik euriari eta ekaitzari, eta 24%ak balo egiteko zailtasunak dauzka, edota neraben artean 12%ak kontzentratzeko arazoak dituzte. Ez dakit, datu hauek aski deigarriak dira, eta ez dakit nola ikusten duzuen zuek hau. Begoña? Bai, argarriak egiten zaizkit, baina zinezkoak ez. Nik uste gizarte horretan kolpe handia izan zala, ez, danakoa. Askotan dituzte goldeak zona horretan, baina nik uste dut honetan bueltatuerka bat emon zaiola, ez. Ikusi dugu, jendea kalean, astebukaro hontan manifestazio izugarri handia, ikusi dugu Generalitateko presidente bat, hor, ez duela, etzan egon bere momentuan eta jarraitzen du, eta Pepe hor babesten da. Nik uste dut gizarte modun, izan dela, buelta izugarri handia, ez? Eta gaztiek eta umiengan gauza bera, ez da, pentsa behar dugu, 200 piko pertsona hil zirela. Gizartean, nik uste sufrimendu hori, eta kezka, eta bildurrak, ez, areagotu direla, eta horre ikusten da, ez, estudio honetan. Orduan, nahi zarritzen, baina asuntoa da, zelan egin aurre honi, ez, egoerari. Ez da
pentsatzen dunik, naiz espezialista horretan, baina pentsatzen dut ez dala bakarrik kakotxen artean eskolan egon o laguntzak edo, ez da. Nik uste dut hor osatu behar dana da gizarte hori, Valentziako gizartea, lasaitasuna, etorkizuna garbi ikusi, orain arteko soluzionatu ez diren, etxeak eta barreko guztiak, sufrimendu materialak ere, ez da hori gainditu behar, politikoki garbiketa behar da, ez? Holan, esaten du, panorama argia, ez? Eta ez baltza, momentu honetan dan moduan edo bentsat amendik sentitzen dudananik. Patxi? Zalantzarik gabe, kezkagarria da, ez bakarrik aur hoiengan izan duen eraginaren gatik. Baizik eta baita ere, beste aur guztietan eta gizartean bertan, gertakizun hauek eguraldiaren aldaketa honen ondoriozko gertakizun hauek eragiten daukaten eragin psikologiko sakona. Gertatu zenaren gatik, 229 hildako, baina baita ere gertatu litekenaren gatik. Mediterraneoko inguru guztia da lehenik ikusten dena, baina ez da bakarra. Eta lehenik ikusten dena Mediterraneoko inguruan da, han garai batean errekak eta erreka xostorrak esaten zen bezala, errekatxoak eta izaten zuten hainbesteko tokia zabaltzeko, noiz behinka zabaltzen zirenean, toki horiek guziak, Valentzia hiriaren barruan bertan, hori oso ongi ikusten da, bete egin dira eraikuntzaz, kirol egituretaz, eta bat eta beste. Eta horrek esan nahi du, euri jasak, gero eta hundiagoak izanen direnak, etortzen diren aldiero, metro karratuko 50 litrotik gorako euri jasak edo ekaitzak gertatzen diren aldiero, arriskua dagoela. Eta arrisku horrek ere eragiten du beldurra, eta beldur hori dago jarrera eta ondorio psikologiko hoien azpian. Arazoa oso larria da eta eguraldiaren aldaketa honek aldez aurretik aintzat hartu eta beharko lituzkeen konponketa edo egokitzapen guztiak nolabait egiteko gizarteak hartu beharko ditu erabakiak. Valentziakoa gauza askotarako, azterketa asko eta diferentetarako baldintzak edo aukerak ematen ari den, aukerak jartzen ari den gertakizuna da. Zeinen gaizki aurre egin zioten, zeinen ardura gutxirekin ibili ziren agintariak, baina baita ere zeinen gaizki prestatua zegoen lurraldea, zeinen desegoki aurre egin zitzaion arazoari uste baino eta ohi baino haundiagoa gertatu zenean, eta nola horrelakoak berriro eta gero eta gehiago eguraldiaren aldaketaren ondorioz gertatuko diren, eta nola oraindik gizartea ez garen eta ez diren egiten ari horre guztiek eskatzen dituen aldaketak eta egokitzapenak eta horrela, ez bakarrik fisikoak, baizik baita ere sozialak, gizartekoak eta gizartearen beraren prestakizunak nola ez diren egiten ari. Gauza berdintsua gertatzen da suteekin. Udaran suteak izaten dira batez ere alde Mediterraneoan, neguan, otsailean eta martxoan da horrela, izaten dira berriz Atlantikoaren edo Kantaurikoaren inguruetan dauden lurralde hauetan. Eta hortarako ere lurraldea eta gizartea eta ez daude behar bezala prestatuak, eta ez dira prestaketa horretan
behar bezalako aurrerapenak egiten ari. Kontuz, goizeko 9 eta 4 den dira, aurrera egin beharra dugu, eta esango dugu, estatusa bera ere badela, urriko aipagaietako bat, Euskal Autonomia Erkidegoko exekutiboa sustatzen duten alderdiek ere ikuspuntu ezberdinak plazaratu dituzte, eta urtearen amaiera beti ere ohikoa izaten da, akordio garaia, 2026 urteko kontuetaz hitz egin behar delako, edota lehen analisi maila hasieran nabarmentzen genuen estatusa. Elementu hauek eta gaurkotasuneko gainontzeko aipagaietan murgiltzeko gurekin da gaur, eneko handueza, PSE Euskadiko Ezkerrako idazkari nagusia, egunon? Kaixo, egunon. Bueno, esango zenuke urrian Euskal Alderdien arteko harremana ez dakit tenkatu edo berotu denikan? Bueno, ikuste hori noiz behinka gertatzen da. Gu beti esaten dugu gure aldetik ez degula inoiz halako inungo polemikarik hasi, ez da? Gu beti erantzuten dugu beste batzuek egiten duten adierazpenen inguruan, ez da? Eta kasu hontan ere horrela izan da, nahi momentu hontan harritu nauena, EAJ-tatik adibidez, hainbat instituzioetan dauden errepresentante batzuek nire aurka ez dakit, hain gogor urtetzia, ez da? Ez dakit, hain besterako izan den halako jarrera bat eukiteko, baina, bueno, hau, ja, naturaltasun oso ikusten dut askotan, eneko handuezari buruz berbaiten dute, eneko handuezak esaten dituen gaietaz berba egiteko. Hain zuzen, zuk esandakoa bada ere, faltan botatzen zenuela, Andoni Ortuzarrekin zegoen interlokuzio, elkarrizketa edota konfiantza giroa, zer gertatzen da, Aitor Estebanekin? Bueno, hori gauza naturala da, ez da, Andoni Ortuzarrekin hainbat urtetan lanean egon naiz, elkarrizketa ugari euki dugu, eta harreman horiek denborarekin eta elkarrizketarekin sendotzen dira, ez da, eta kasu hontan Aitor Estebanek ez daramatza hainbeste hilabete aiotaren presidentzian, beraz, hori, nik uste lortuko degula denborakin eta elkarrizketarekin. Ez neban gauza askorik esan, horrek ez daka misteriorik, hori horrela izaten da, eta askotan, hainbeste berbain eta hainbeste lan egiten, harreman pertsonalak sendotu egiten dira, eta espero dut gai pertsona honekin, beste batzuekin izan dan moduan, horrela izatea, konfidantza osoa eta segurtasun osoa daukat hori horrela izango dela. Eta halako jazoera gertatzen direnean, halako adierazpenak, pixka bat, mekanismoak zeintzuk izaten dira? Bueno, normalean, deiak egoten dira, gauzak argitzeko eta berbaiteko, ez da, hori elkarrizketaren bidez konpontzen da beti, hontan ere horrela izan da. Hori normaltasun demokratikoan ikusi behar da, ez da, tradizio ezberdineko bi alderdi gara, eta, hortan sustatuta normalean liskarra sortzen dira gobernuaren barne, hori beti horrela izan da, eta horrela izango da, ez da, azken finean bakoitza bere perfila eta bere ikuspuntua mantentzen dau, eta askotan, talka egiten dugu, nik hori normaltasun osoz ikusten dut. Horren adibide bat da, kaso, enplegu publikoetan Euskara babesteko lege proposamena, esan zenuen ere, estatutuaren urte hurrenean hau ez dela, Euskal gizartearen gehiengo batek uste duela honen beharra dagoenik, zergaitik uste duzu hori? Kalean hori somatu egin degulago, eta azkenengo hilabeteetan, bai EH Bilduren eta EAJaren ekimenen aurrean pertsona ugari gurekin harremanetan jarri dira. Eta ez gure moduan pentsatzen duten pertsona, baizik eta pertsona oso anitzak, oso ezberdinak, egoera ezberdinetan dauden pertsonak, esateko bere babes osoa dakagula, ez da gure bide oso razionala dela, ez da? Uste dugu, ontxe bertan, eta gaur jakin izan dugu komunikabide batek argitaratu egin duen estudio baten inguruan,
Euskadin uneko 80 baino instituzio gehiagotan eskakizunak eskatu beharreko baino mail goi bateagoan dagozela. Ez da horrek dakartzan eragina, askotan edo ez, hainbestetan, ze uste portxentaia ez dela hain altua, hori epaitegietara eramaten dela. Uste gauzak bere neurrian egin behar direla, eta kasu hontan ez dut uste lege aldatzeko beharrik dakagunik, batez be, oindala urte terdi, EAJ-arekin lortu genuen dekretuen inguruan lortu genduan akordio horren bitxartez, uste dut gauzak bideratu direla eta gauzak oso neurtutak daudela. Pixka bat ere gogora etorri berri zait, hezkuntza legearen eztabaidan, hor ere aipagaia izan zela, hizkuntza ereduak nola geldituko ziren, edota hor egon ziren, ikuspuntu ezberdinak, baina horre bada ere, gizartean edo eragile ezberdinek ere aldarrikatu izan dute euskararen sustapenerako doakotasuna eta unibertsaltasuna proposatu behar dela, eta doakotasuna 0 euro matrikulalen nunetik egiten denetikan, zuk hau nola ikusten duzu? Beitu, azkenengo gai hau, sortu den gai hau, eta bi ekimen hoiek, bi lege proposamen hoiek, ez dute ezer ikusirik euskararekin. Baizik eta administrazioarekin eta euskararen eskakizunekin. Askotan gauzak forzatu egiten direnean euskararen kalterako izaten dira. Guk espero dugu hemendik aurrera denok bide berberean jotea, batez ere guk beti euskara defendatu egin degulako eta argitziarren guk beti euskararen alde egon garelako. Hasieratik, eta euskararen inguruan emon diren aurrera pausu guztietan, euskal sozialistak egon gera, beste batzuek hori ezin dute esan. Hortik abiatuta, logikoki nik ulertzen dut, arazo potolo bat dakagu erabilerarekin. Eta hori beti azaleratu egin dugu. Eta proaktiboak izan behar gara, batez be, txikienek euskara gehiago erabiltzeko. Oraintxe bertan, dakaten, aisialdian eta telebistan eta inbeste erramintetan, dakagun oferta euskeratik kanpo dagoen oferta bat delako. Badaukagu beste erraminta batzuek eta hori potentziatu behar dugu. Hortik aurrera, esperoet, alako ekimenak, zuk aipatu dituzun ekimen batzuk, doakotasuna, eta horretan aurrera pausuak emon behar dira, eta logikoki bidea hori da, denok eta batez ere, dakagun egoera soziologikoari begira, oso onuragarriak izango litzateken neurriak direlako pentsatzen deulako. Uste, oportunidadea eman behar zaiola kanpotik etortzen diren guztienei, gure hizkuntza ikasteko eta euskaldunak egiteko. Eta horren inguruan, erabileran dakau arazori potoloena, eta hortan, uste, hausnarketa potolo bat egiteko aukera badakaula. Ez dakit, iragarpenik edo egin dezakezun, bihar ere aurre ikusten da, esekutiboak 2026 urteko aurrekontuak onartuko dituela. Zentzu honetan, inbertsio gehiagorik egongo da, edo? Segurazki baietz. Euskararen partida ekonomikoa beti haunditzen joan da historiaren zehar, baita momentu latzetan ere, eta oraingo hontan horrela izango da, bai euskararen sustapenerako eta baita ere, adibidez, elabide eta komunikabide elebitan egiten duten eta euskara sustatzen duten komunikabideei ere babesa emateko eta euskara sustatzeko. Esango dugu baita ere estatutuaren 26. urteurrena oroitarazi zenutela larun batean. 26. urteurrena ere eskuntza guztiak eskuordetu gabe daudela. Zakit, nola ospatzen dau etxeko lanak amaitu gabe jarraitzen dutela jakinik? Bueno, guztet, oindala 26 urte estatutu hau egin zenean, etzekitela noraino ailegatuko ginen, ez da? Egia esan da, estatutu hau berriztuta egon beharko litzateke.
baina beste batzuek bere gauzak edo bere interesak aurretik jarri izan dute historikoki, eta horrek eragin oso argi bat ekarri gaitu, ez da? Eta gure estatutua 56 urte eta gero berriztuta ez egotea. Gure konpromiso politikoa beti estatutuaren konpromesuekin betetzia da, eta pasatako zapatuan argi eta garbi esan neban, ez da? Etorriko dira, falta diren eskumenak etorriko dira, baina ongi etorriko dira. Hau ez da erloju kontrako karrera bat edo lasterketa bat, ez da? Hemen gauzak ondo egin behar dira, gero bestela arazoak etortzen dira, eta gai batzuek oso potoloak edo nahiko potoloak dira gauzak edozein moduan egiteko. Guk espero deuna da, zintzoki lan egitea, ondo lan egitea, eta etorri beharreko eskumenak ondo etortzea. Nik esperantza hori daukat, gure konpromiso politikoa, Euskadiko Alderdi Sozialistaren konpromisoa hori da, eta Espainiako gobernuaren konpromisoa eta Pedro Sánchezen konpromisoa ere hori da. Lan desente da gau aurretik, guazen lan egitera eta gauza behar dan moduan egitera. Nolakoak izaten ari dira, orain arteko negoziaketak? Bueno, ondo ez da, nik uste, sintonia da hola, eta esan leikegun talde mixtoan egiten ari den bi gobernuen arteko dakagun dinamikan eta lan taldean oso ondo lan egiten ari dira, komisio misto hortan desente asko lan egiten da, isilunean askotan, sarata egin barik, da bueno, hor azkenengo hilabeteetan ere emaitzak egon dira. Bueno, beste gai batzuetaz ere lan egiten ari gana, lehenik eta behin uztailean adostutako eskumenetan lan egiten ari dira, ja hori behingoz gauzatzeko, eta hortik aurrera urengo hilean azkenengo 10 karpeta hoien inguruan ja lantzen hasiko dira. Lantzen ari dira jada, ministeritza bakoitza bere informeak egiten ari dira, eta hortik abiatuta, ja lana serio hasiko da, hori alden einean gauzatzeko. Eta aipatzen izun ere, estatutu berriari dagokionez, EAJ, PSE eta EH Bilduren arteko mahai horretaz. Hor, hiru tradizio politikoa handiak elkartzeko gunea, posible den ikusten ari gara. Nik uste posible izango dela denok zintzoki egiten badegu, eta kontziente izaten bagara hori dena legalidadean barne egon behar dela, gero hori Madrilera joan behar delako, hor konstituzionala bere analisi egingo duelako, eta hortik abiatuta dena bihardan moduan baldin badago, ona bueltatuko dela Euskal Gizarteak hori errefrendatzeko, ezta? Orduan gauzak oso ondo egin behar dira, oso diskretuki lan egiten ari gara, eta hori postekua da, gauza serio doiala erakusten duelako, gure aldetik prestutasun osoa estatutu berri bat eukiteko, eta estatutu hori gauza garrantzitsuetan oinarrituta egoteko, ezta? 56 urtetan hainbeste eskubide sozial lortu egin ditugu, eta hori orain indartu, egokitu, estatutuan sartu eta blindatu egin behar ditugu. Batez ere, dakagun mehatxurik handiena, Madrildik datozen eskuina eta ultra eskuina delako. Beraz, horren aurrean bi gauzak ondo egin behar ditugu, legalki bikain egin behar ditugu, eta beste aldetik lortu ditugun eskubide sozial horiek blindatu egin behar ditugu, mehatxu hori hor dagoelako, eta haiek poterera ailegatzen badira, badibidez eskubide sozial horiek pikutara joalik ez. Horre, akaso gauzak ondo egiteko denbora behar da, baina errealitatea beste abiadura batean badago, Junts alderdia une honetan eztabaidatzen ari da, zer egingo duen Pedro Sánchezen gobernuarekiko sustenguarekin, baita ere 2023ko azaroak 10
Pedro Sánchezek eta Andoni Ortuzarrek gobernu akordia sinatu zuten. Bertan aipatzen da urte eta erdiko epe orientagarria egongo dela Euskal Autonomia Erkidegoko 13. legegintzaldia hasten denetik. Hau 2025ko azaroak 14an bukatzen da. Zer gertatuko da egun horretatik aurrera? Bueno, serio ari gara lan egiten, baina gure ritmo propioa dakau. Ezin dugu momentu oro beste leku batzuetan zertatzen nahi den pentsatu. Gure pentsamendua gauzak ondo egiten aritzeko da eta hor gaude. Seriotasunez lan egiten ari gara, dokumentu ugari da ditugu mai gainean, baita ere esatia dakagu. Ontxe bertan lantzen ari garen gauzak, agian gairik zailenak dira, ez da? Ni beti esan dut, oindala bi legealdi eintzen lana autogobernu ponentzian bikaina izan zela, 180 gitxienez einda dago, eta uste hor denok ados egon gaitezen testua dela, EH Bilduk ere aitortuta, hor eskubide sozial guztiak daudelako, hori eguneratu egin beharko dugu, baina lan hori uste dugu nahiko erresa izango dela. Bueno, espero dugu, hemendik hilabete batzuetara, aurrera pausuak nabarmenak izatia, eta albadeu denboran eta forman ailegatzia. Soberanismoa da, ez da? Zapatako harriko eskorra. Bueno, hori beti maigainean egon da, eta hori historian zehar demostratu egin da, hori maigainean edo erdigunean dagoenean eta sentsibilitate guztiak batzen dituen testu bat lortu arte harrikozkorra izango da. Eta beste batzuetan, adibidez, oindala bi legealdi sortu zen autogobernu ponentzia hortan, isadana egin da zegoen, eta gai hori ailegatu zenean, batzuek erabakitzeko eskubidera jotzia erabaki zuten, eta dana pikutara joan zen. Ea, hontan horrela ez badan eta akordio bat lortzeko gaitasuna dakago. Eta zer egin behar da, hori gainditzeko? Bueno, pedagogia asko, berba asko egin, besten zapatoetan jarri, eta erdigune hori bilatu, ea posible da. Aipatu nahi dugu, baita ere hain zuzen, oso eztabaidatuak izaten ari direla urriak 12ko istiluak Gasteizen, ostiraleko kontrol saioan Bingen Zupiria segurtasun sailburuak esan zuen ardura guztiak bereak zirela, jakin nahi dugu, zure ustetan nola ebatzi behar dira ardura horiek? Zupiriak dimisio aurkeztu beharko luke? Hemen erantzunkizuna dakaten bakarrak, alde batetik manifestapena antolatu zutenak, eta beste aldetik manifestapen horren aurka violentoki joan zirenak. Hor, ez dago beste erantzunkizunek violentzia erabili zutena baino. Hortik aurrera uste instrumentuak eduki behar ditugula, gauza horiek berrio ez gertatzeko, ez da? Polizialki uste hori kontrolatuta egon behar dela, eta halako istiluak ez dakatela inungo lekurik Euskadin. Iraganean nahiko jasan genuen, orain berriro ere gauza hauek maigainean egoteko eta gure kaleetan halako istiluak sortzeko, ez da? Uste erantzunkizun bakarra violentzia erabiltzen dutenena dela, baina hortaz aparte, uste hausnarketa egiteko aukeria be badakagula, adibidez segurtasun foroa hor dakagu azteke, gai horiek ere maigainean egon beharko dira gauza hau berrio gertatu ez diren. Baita ere segurtasun arloan Bingen Zupiriak iragarri du, ertzaintzak atxilotuen jatorriaren berri emango duela, zer iruditzen zaio hau Alderdi Sozialistari? Bueno, horrek arriskuna nabarmena duka. Eta arriskua da estigmatizazioa. Uste, hor, azken finean, Zupiria sailburuak egin duena, PPek eta Voxek eskatu dutena izan da, informazio eskaera baten eskutik dator hau, ez da sailburuaren ekimena, baizik eta PP eta Voxen ekimen bat, estadistika eskatu egin dute informazio parlamentario erraminta erabiliz,
Eta, bueno, bere erantzunkizuna da horren aurrean eta erreglamentuaren anparoa baldin badakate eta anparo hori badaukate, datu horiek ematia. Uste ez dela biderik onena, horre xenofobia kutsu izugarria dauka horrek, badakigu PPk eta Vox zertara jolasten ari diren, eta hori ez dut uste informazio garrantzitsua denik, bakarrik beraiek bere diskurtso ultraeskuindarra eta xenofoba egiteko baizik. Bestalde, bestelako kontu batzuetan, baztertua gelditu zen pentsiodunen herri ekimen legegilea eta badirudi, bide hori har dezakela ere Euskal Autonomia Erkidegoko lanbide-arteko gutxieneko soldatak. Honek kalte egingo dio legebiltzarreko hautetsi guztien sinesgarritasunari edo politikarekiko irudiarekiko? Ez dut uste, ez dut uste. Gaiak eztabaidatzeko dira eta momentu ugarietan ostegunero gauzak eramaten dira, eztabaidatzen dira, batzuek aurrera joaten dira eta beste batzuek bertan bera gelditzen dira, eztabaida hor dago, erramintak hor daude eta norbaitek sinadura lortzen baitu legebiltzarrera joateko aukeria edukiko da. Batzutan baiezkoa lortuko dute eta beste batzutan bertan bera geldituko da. Nik uste gobernu aldetik egiten den irizpidea beti irizpide oso kontrastatuta dela eta argudio aldetik ekimen hau eseskoa lortzeko oso argudio sendoak eduki zituan eta jazta, uste posik egoteko modukoa dela dakagun protekzio sistema eta horren inguruan uste sistema hori oso protekzionista dela eta erramintak ditugula pentsionistek eskatzen zituena gauzatzeko eta egiteko, baina beste bide batetik. Orduan aurre ikusten dira zentzu horretako neurriak? Neurria badaude. Eta uste protekzio sisteman, bai etxebizitza aldetik, bai ekonomikoki, beste erramitekin, hori sustatuta dagoela. Hor, pentsionistek ere aldarrikatzen zuten, konpentsazioa eta aipatzen dena da, erregiaren aukera badagoela, baina hau ere eskatu egin beharra dute, ez dakit, aldarrikatzen zuten ere, kontrako bidea egitea, administrazioa proposatzea ere, errenta hori jasotzeko baldintzak betetzen dituztenei, aukera hori nola ikusten duzu? Nik uste erramintak beti hobetzeko aukeria dakatela, eta horren inguruan ez dago inungo arazorik hausnarketa egiteko, baina argi eta garbi daukagu gure sistema oso sendo bat dela, oso kontrastatuta dela, eta kontrol sistema ere oso sendoa dakagula, beraz, uste gauzak dauden moduan, hobetzeko margena egongo dela, nik hori ez dut bukatuko eta gian egongo da, baina uste oingo egoerian gure sistema oso ona dela esango nuke. Bestalde, Euskal Autonomia Erkidegoak lanbide-arteko gutxieneko soldata propio behar du? Uste dut hori elkarrizketa sozialeko mailan erabaki egin beharko dela eta hor sindikatuek eta patronalak konbenioen bidez hori lortu leikezela uste dut, baina batzue badirudi, ukatzen dutela mai hori, guretakoa katzi izugarria da mai hortan esertzea, eta komenigarri izango litzatekela eztabaida hauek hor serio planteatzea eta hor eztabaidatzea eta eskaletan eta beste foroetan, uste hor lan egin behar dutela eta konbenioen bidez hori lortu lekeula. Horre patronalak ere, ez dirudi soldaten igoeraren alde dagoela, nola presionatzen zaio? Hasieran beti esesko izaten da, alde batzuetatik eta beste alde batzuendatik. Eta bakoitzak esertzen ez bagera eta berba egiten ez badegu, eseskoa hor zeituko da. Uste elkarrizketa beti erraminta politiko eta sozial oso onuragarri izan dela eta gai hontan ere aplikatzeko erraminta badela uste. Bizkaiko gazteria sozialistak suflubiala edo Guggenheim Urdaibairen aurkako mobilizazioetan izan dira, jakin nahi dugu, ea nola ikusten duzan hau, eta ea PSek nola hartuko duen aintzat posizio hau. Beti errespetuz, ez da? Beraiek organizazioaren barne egin zuten eztabaida baten ondorioa izan zen, konklusio hortara ailegatzea eta manifestaldetan
parte hartu dute, gu beti esan dugu guretako ere, ez dela lehentasunik handiena, eta, bueno, hori mobilizazioa sortu ditu, eta gure gazteek bere iritsi propio eta bere kriterio propioa dute, eta nik hortan ez dut esertxarrik ikusten, ez da gutxiago ere. Baina aldarrikapenarekin bat egingo zenuke? Bueno, nik uste esan dotan moduan, ez da gure lehentasunik handiena, baina gobernu programan dago, eta gu gobernu programetan sartzen ditugun eta sinatzen ditugun gauzak betetzen ditugu. Abiadura handiko trena ere, bada ipagai urte luzetan zehar, ez dakit ez da zer galdetu ere, noiz etorriko da, nondik igaroko da. Ez naiz epen partaide, baina bai hausnarketen partaide. Eta gure historian zehar, hausnarketa hori egiten badegu, argi eta garbi dago, abiadura handiko trenaren inguruan gehien lan egin duen eta gehien aurreratu duen alderdi sozialista izan dela. Eta ez daukat inungo dudarik gure eskutik ere ailegatuko dela. Beste batzuek aldarrikatzen nahi dira, ber noiz etorriko dan, ala ez noiz etorriko. Eta gogoratzia dakat, beraiek bere alderdiko lehendakari bat eukita, etaren beldur proiektu hau maipean jarri ipini zutela. Hauze da, izkutatu egin zutela. Eta hori kajoian sartuta izugarrizko atzerapenak euki genituela. Eta gero sozialistok gobernuetara ailegatu ginenean, oindala 10 urte, impultso berri bat eman geniola. Historia hor dago, eta norbaite kontrastatu nahi badau, hor da ditu datuak, hor dauka inbertsioak, hor ditu proiektuak, kontrastatzia daka. Gure eskutik etorriko da, eta esperoet lehen bailen hori gauzatzia. Usteet, Euskadin somatuko den aldaketa positiboa, mugikortasun alditik izugarria izango dela. Eta orain ere, batzuek esestatzen dituzten proiektu hau, agian, hemendik urte batzuetara, beste infrastruktura batzuk eseskoa eman zuten moduan erabiliko dutela usteet. Horre, eztabaidaren elementu nagusietako bat ere, bada zer gertatuko ote den Ezkio itsasoko geltokiarekin, noski, eraiki da lehenago, bidea iragarri aurretik, ezakit, punturen batean eztabaida hori zabaldu beharko da, ardurak badaude ere. Batzuek hori forzatu inzuten eta batzuendako ezinbestekoa zen hori egitea. Eta hori adostu zuten eta hortara eraman gaituzte. Uste tontxe importantiena da informeak eukitea eta informeen arabera ikusiko da nundik joan behar dan. Baina logikoki bidea izan behar da bai ekonomikoki, bai teknikoki eta bai ingurumen aldetik jasangarrien den proiektua gauzatu egin behar dela. Hortan ez dago inungo zalantzarik. Eta azkenik, jakin nahi du ere nola ikusten duzun, Jose Antonio Jainagaren ikerketape egoera, Audientzia Nazionaleak ikerketapean dauka Israeli altzairua saltzeatik, jakin nahi dugu, ea zer iruditzen zaizun gertatutakoa, baina bereziki ea honek nolako eragina izan dezakeen talgoko operazioan. Auskalo, ez da, gauza hauetan beti prudentea izatea gustatzen zaite, ez da, hori epaitegietan dago, ni beti errespetu oso sartu ditut epaitegietako erabakiak, ikusteke dakagu hurrengo asteetan, bere asalpenak entzun ondoren eta epaitegiak zer erabakitzen duen inguruan, ja da, eukiko ditugu datu gehiago eta zeo zer esateko moduan egongo garen. Hau logikoki ez dio meseda hundirik egiten talgoren operazioari, gauzak ere bere iztu egin behar dira, eta gauzak ez da komenigarrisa nahaztia, baina ikusteke dago erze gertatzen da urrengo asteetan. Adiagon beharko dugu ezinbestean, Eneko Andueza, PSE Euskadiko Ezkerrako idazkari nagusia, mila esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, egun hon izan.
dozenaka milaka herritarrek hartu dituzte Hego Euskal Herriko hiriburuak Palestinarekiko elkartasunez deituriko lanuzte eta mobilizazio egunean. Zango genuke, jende asko dagoela hemen, eta eliptiko honetatik, delegaritzaren paretik, horretako delegaritzaren paretik, ezin mugitu, jendea ikaragarri zila. Kulako indar erakustaldia baita ere hemen Donostian ezinezkoa zehaztea zenbat diren hemen dauden lagunak. Eta hemen manifestariak boikot Israel bai Palestina askatu oihuka dauzkagu. 30 metro ere ez ditugu aurreratu, maratik Piamagigarrenaren parantza horretatik etorri garen beso horretatik, ez ditugu 30 metro ere aurreratu. Gaurko egunak, gaurko lanuzte orokorrak agerian uzten du Nafar langileriak babes eta elkartasuna baduela Palestinar herriarekiko. Berriro ere, Euskadiko gizarteak argi eta garbi utzi du gure agintarien eta gure enpresarien aurretik doala. Oihua da, harreman guztiak eten behar direla, genozidekin ezin da negoziorik egin. Palestinak libre izateko eskubidea duela, ordan ibaitik Mediterraneo itsasoraino. Palestinako herriari langile klase osoaren elkartasuna adierazi nahi diogu. Ustedes, hijos del pueblo vasco libre, siempre han estado con nosotros en las plazas, en las calles, en las concentraciones y en el sentimiento. Vuestra voz retumbó desde las montañas del País Vasco hasta el cielo de Gaza para decirle al mundo: la libertad no puede vencer Naiz irratia. Informazioaren aria. Goizeko 10:04 gutxi, agurtu dugu, eneko Andueza eta eskatu beharra dizuet hausnarketa bat, zein justu elkarrizketan horri buruz, asko hitz egin dugu, aipagai asko daude, hausnartu beharrekoak, eta horretarako lanak ondo egiteko ere, esan dugu, denbora behar dela, baina egiari zor, horre, batetik ultraeskuinaren arriskuatik, bestetik ere iragarritako epe horiek, iragartzen badin badira, zerbaitengatik ere iragartzen direlako da, nahiko nuke, ea zuek zer hausnartu duzuen, elkarrizketa entzuten zenuten bitartean, Begoña? Bitu, pertsonak oso diferentea gara, ez? Osea, gure osotasunean, ez eta oso eta dezentzia osoa inork eduki, baina badira pertsonak, ez? Badira klase ezberdinako pertsonak, ez? Eta esandakoetatik egitateetara, ez? Ze distantzia dagoen, ez? Horrek markatzen dau ze nolako pertsona zara. Nire ustez. Eta politikan badira ere graduazio horiek. Azken baten politikariak pertsona dira eta haien inkoherentziak, haien kezkak, haien momentu batean kojunturak eta badira ez, badira diferentziak. Eta hori begiratu beharko genuke politikari batengan. Honekin esan nahi dut, uste dut oso garbi, ari naizela hitz egiten, baina esan nahi dudana da, esaten duena lotu behar dugula esandakoarekin ere. Da, kasu honetan, niri burura etorri zaizkit, zenbait gaien artean, asunto batzuk. Adibidez, euskera. Euskeraren kasuan, kontuan harturik, zen nolako jarrera ikusi dugun, bai Andueza jaunarengan eta bai bere alderdiarengan, ez? Bitxia egiten zait, ez? Entzutea, erabilera arazo badala, eta ez dakit benetan marrazki bizidunetan utzi nahi dugula gure eskura euskera maila.
umeengan bakarrik euskera euki dituzte, ez da? Kate bat, ETV-en edo bestian, da euskeraz, da eskolan, noski, zelan ez, euskeraz. Baina euskera beste gauza bada. Eta gero, euskarari ukatzen badiote instituzioetan egotea, eta benetan eskubide guztiak, eta da, zabalduta gure gizartean, eta ez badugu hori indartzen kontuan harturik hizkuntza minorizatu bat dala, ez? Eta hori, ematen du batzuei ez zaiela inporta, ez? Bakarrik utziko ditu bai umiek badituzte, ez? Marrazki bizidunak, ze ondo, ez? Bale, hori nahi dugu benetan, euskaldunok, hori nahi dugu gure herrian, zekau, hori ematen du nahiko dala batzuentzako, ez da? Baina gero, ukatzen diogu instituzioetan egotea. Ukatzen diogu benetan praktikara eraman behar dugunean, euskeraz osakidetza erabiltzen dugunean, euskeraz epaitegian, euskeraz dendetan, euskeraz enpresetan, eta barko guztiak euskarari mugatzen diogunean, hor argi eta garbi euskararen kontrako politika bat egiten dutela. Hori euskara, gai bat, ez? Beste batean, subiranotasuna eta barreko guztiak, ez? Ematen du historiari buruz batzuk hitz egiten dutenian, ematen du badala gauza totala, ez? Eta gezurretan ari da, ez ikusten da. Ematen du historian demostratu dala, ez? Soberania, ez? Arazo badala eta ezinezkoa, ez da? Kontuan harturik, Euskal Herriak eduki duela, urte gehiago, soberania, estatu bezala, 1000 urte Nafarroko erresuma, eta hor egon gara danok, ezin dugu ahaztu, egon garela, ez da historia ofiziala beste gauza bat kontatzea. Baina askoz luzeago, ez, Espainia edo ez dakiz zer baino. Orduan, claro, historiak manipulatzea, behin eta berriro, ni gogorra egiten zei gaina gezurra. Gezurra da. Eta hori esan behar dugu behin eta berriro. Beste bat, eskumenak. Eskumenak torriko direla, lasai, ez dakiz zer, ni eneko handu ez da oso suabe iruditu zait bere diskursoan. Ez dakit, iruditu zait, Bildurekiko adibidez, jarrera oso suabe zala. Segurazki akordio batzuk espero ditulako, ez? Eta ondo, politikariek akordioak egin behar dituzte. Baina oso suabe. Beti geratu da, besteen interesak aurrean jarri dute, nortzuk jarri dute interesak. Pasada hori puntillas, zenbait gaitan argi da, oso suabe. Hori suabe, jendeak pentsatzea, edo pentsaraztea, bitu, zen bajuk, hauek egiten dute esan. Baina horregatik, hasi naiz eta ja bukatzen dut, hasi naiz esandakoetatik egitateetara, segun zelako azaren distantzia handia edo gutxiago dagoela. Patxi, jaso nahi dugu zure ikuspuntua ere. Lehendabizi esan behar da, zalantzarik gabe eneko handuezak, erantzuna bere ala gainera eman duela ortodoxiatik, bere alderdiaren ortodoxiatik, egin zaizkion galdera guztietan, eta orduan hori da aztertu beharrekoa. Euskarari buruz, ados nago orain Begoñak esan dituen gauza gehienekin, edo denekin, eta azpimarratu beharko litzateke gauza bat. Hizkuntzak koofizialak parean jartzen ez den bitartean, eta esate baterako egiten denean, hizkuntza eskubideak eta lan eskubideak kontraesanean jartzeko trampa nahiko iraingarri hori, gezurra dela dena. Esate baterako, inork ez dezake mediku izateko, mediku titulua ez eskatu. Baina gainera, ez da sartu inor ertzain izatera
erderaz jakin, espainolez jakin gabe. Orduan, hori lehendabizikoa da, trampa, baina horrek luzera emango gintuzke. Bigarrena, erabaki eskubidea. Erabaki eskubide demokratiko bat da. Europan ezarri beharreko eskubide demokratikoa. Hirugarrena, abiadura handiko trena. Abiadura handiko trenak ditu hasieran izan zituen modeloaren gora bera batzuk, zeren eta galdetu beharra daukagu. Zergatik Hendaiatik gora ez dago abiadura handiko deitzen den trenik. Eta hori atzerakada alda. Akaso Frantziako Errepublikan egiten duten eredua ez altzen. Felipe Gonzálezek beste utsegite larri eta oker larrien artean hartutako beste utsegite bat izan du. Baina horrek ere luze eramango gintuzke. Eta gero, esate baterako eskuin muturrekoen manifestazioen ondoan. Hemen, Iniestrillas jauna, orain hor dabil, aldaketa ikaragarriak izan ditu persona bezala, gora bera asko izan du, ez naiz horietan guzietan sartuko, baina Iniestrillas jaunak ekarri zituen esate baterako Iruñera bertara, eta beste hirietara ere bai, autobusean Madriletik jende mordoska bat manifestazioak egitera, Guardia Zibilak, Polizia Nazionalak eta Ertzaintzak babestuta. Noiz bukatu ziren eta nola bukatu ziren ekintza guztiaiek? Bukatu ziren esan zitzaionean. Hemendik aurrera, etortzen baldin bazerat eta joan barbe aldin badu Guardia Zibilak edo Ertzaintzak zuek babestera, kobratu egin beharko dizuegu hori guztia kostatzen den guztia. Akito, gehiago ziren etorri. Egin beharratzaile kontra ultrain manifestazioak egitera etortzen direnean. Bai, egin behartzaile kontra. Eta nola egin behartzaile kontra? Modu ongi pensatutakoetan. Baina egin behartzaile kontra, eta bakarrik kontra eginez, lortzen da ez nagusitzea kaleaz. Zeren eta esate baterako Madrileko ejertzituaren eguna egiten dutenean gertatzen dena eskuin muturra nagusituz kaleaz lotsagarria da eta pena ematen dit ez izatea zine zuzendari bat horretaz pelikula bat egiten duena. Dronak eta horrelako aurrerapen teknikoak direnean gaur egungo gerrateetan, esate baterako Ukrainiakoan da erabiltzen dituztenak, hemen hauntza ateratzen dugu desfilera eta egiten diren gauza guztiak dira zaharkituak, usain alkanforrez betetako abotatzen dutenak, baina eskuin muturrari kalea emanez. Noiz bukatuko da hori, identifikatu ditzatela etorri zirenak, egin diezaietela bakoitzari multa bat provokazio egin zutelako, nik uste dut Zupiria jaunak ez duela asmatu, eta pena ematen dit, gizon horrek euskararen munduan, eta esate baterako gauza asko badituelako demostratua dagoeneko, eta benetan pena ematen dit, baina ez du asmatu hor egin behar zen kontrakotasun eginez. Zer egin beharko luke? Orain dela 35 edo 40 urte Iniestrillasek onera ekartzen zituenean Madrilko autobusak 6 hilabetero edo, gogoan izan behar da, Iniestrillasek izan duzuela baita ere bere egitura armatua, eta ez bakarrik juzgatua izan duzen Kaliforniako orduan ez zuten zigortu, baina egin zituen ekintza militar asko gelditu zirenak inolako zigorrik gabe. Nafarroa makarrik esaten da 11 egin zituela, 2 Iruñeko zinegotziekin, eta orduan hori dena kontuan izan da, esan behar da, ultren manifestazioei egin behar zaie aurka, eta egin behar zaie aurka gainera, beraiek agertu nahi izaten duten tokian, kalean, eta egin behar zaie hori bai, edabiliaz adimena, eta ez bakarrik adimena, baizik baita ere, nola baita esateko, azkartasun sakona, orain dela urte batzuk, eta beste toki guztietan ere egin izan duten bezala.
Goizeko 10 heltzeko segunduak besterik ez dauzkagula, eskerrak ematea besterik ez beste behin, gurekin izateagatik Patxi Zabaleta eta Begoña Arrasti, nahi duzuen arte. Eskerrik asko, agur Begoña, egunon. Peli, bai entzulea, ondo izan. Berdin. Bai. Goizeko 10 dira, Bergarako zezenak ganadutegiak abelburu guztiak 90 buru sakrifikatu beharko ditu tuberkulosi kasu bat atzeman dutelako sare sozialetan jakinarazi dutenez. Itxaso Leon, egunon? Egunon pei egunon entzuleok, Europar Batasuneko araudia oso zorrotza da gai horretan eta 100% intzidentzia gaindituz gero ukuluko animalia guztiak hiltzera behartzen du. Bergarako zezenak ganadutegian gertatu den bezala. Aurten Gipuzkoan hauteman den bigarren behi tuberkulosi agerraldia da. Pasaden otsailean ere Debako saka ganadutegiak abelburu guztiak 160 buru guztira sakrifikatu behar izan zituen arrazoi beraren ondorioz. Bestalde, beste gaixotasun batek dermatosi nodular kutsakorrak kezkara egiten jarraitzen du abeltzaintza sektorean, oraingoz Euskal Herrian kasurik agertu ezpada ere. Testuinguru horretan, behin-behinean ganadu azokak bertan bera gelditu dira 7 lurraldeetan. Eta aipatuko dugu ere begirada asteburura botata, Ipar Euskal Herrian 25 enborberetik zabaltzen lelopean antolaturiko egun osoko egitaraguaren bidez, Lapurdi, Xibero eta Nafarroa beherean eginiko mende laurdeneko ibilbidea ospatu zuela larun batean Lekornen Ipar Euskal Herriko lab sindikatuak. 2000 urteko maiatzaren lehenaren aitzakiaz egin zuen bere lehen agerraldi publikoa Ipar Euskal Herriko lab sindikatuak Baionan eta 25 urte beranduago patronalaren kontrako jarrerari soilik ez, baita frantziar sindikatu nagusiek lab baztertzeko sustaturiko politikari ere kontra egin behar izan zion zentral sindikala 3. indarra da Ipar Euskal Herrian. Garbine Aranburu sindikatuko koordinatzaile orokorrak eta Argitxu Dufo Ipar Euskal Herriko bozeramaileak labek garaturiko bestelako eredu sindikala izan zuten aldarri Lekornen, izan ere lan sindikala aurrera eramateko ohiko trabak are mardulagoak izan direla aitortu zuten hainbat sindikaturen partetik pairatu behar izandako bazterketaren ondorioz. Goizeko ekitaldi horren ondotik, kuskustu txaranga kalaituriko bazkari batean 900 lagun bildu ziren Lekorneko herriko gelan eta Los Pikillos zetekin eta ekintza musika taldeek eskainitako kontzertuak gaueko giroa bermatu zuen. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Informazio praktikoarekin goaz, ez dugu aipatzeko ezer berezirik trafikoari dagokionez, beraz eguraldiaren informazioa ekarriko digu Iker Ibarluzeak. Astelehen honetan eguraldiak pixkanaka egonkortzera egingo du. Goizan oraindik Kantauriar isurialdean, baina bereziki ekialdean, hau da Gipuzkoa ekialdean, Nafarroa ipar partean eta bereziki Ipar Euskal Herrian hodei baxuak dezente agertuko dira eta bertan bereziki Ipar Euskal Herrian oraindik ez da aztertzen euri txiki pixka bat egitea. Gainantzeko lekuetan ateri egongo da eta ostarte politak nagusituko dira bereziki lurraldearen hegoaldean. Arratsaldean aldiz lurralde osoan ateri egongo da, Kantauriar isurialdean hodeiak ostarteekin tartekatuko dira, baina eguraldia atsegina izango da, hego isurialdean aldiz eguraldia eguzkitsua izango da. Azken orduetan Ipar Isurian hodeiak ugarituko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Haizeak iparraldetik joko du, baina indar handirik gabe, temperatura minimoek bera egingo dute eta barnealdeko txoko batzuetan hotz handi xamarra ere izango da. Minimoak 2 eta 11 gradu bitartean errendituko dira. Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan itzotza egitea baztertu gabe. Maximoek aldiz gora egingo dute, Kantauriar isurialdean 15 eta 18 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 13 eta 17 gradu bitartean, temperatura freskoenak urte sasoi honetan normala den bezala Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Guzti hauekin gelditzen gara, eskerrik asko Itxaso. Bai, gero arte. Eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, egunon? Egunon? Entzuten algaituzue? Egunon, Pegi. Bai. Horrera. Astelena, ordu aldaketa, dena pilatu zaigu gorkoan hemen. Dena. Bueno, behintzat erronka izan daiteke, egunari itzulia eman beharra,
Horretarako nolako kontuak aipatuko dituzu gaurkoan? Batetik puri-purian tartea izango dugu, eta hemen hainbat proposamen izango ditugu telesail eta pelikulei dagozkienez. Bestalde, Peio Gutierrezek oraintxe idatzi dugu, pixo bat berandu datorrela, ez dakigu bere rol partida luzatu egin den astelen goiz honetan, edo bestelakorik izan duen, baina rolariak ekimenarekin ariko gara, anime rola ekimen antolatu dutelako, datorren azaroaren 7 eta 8 Lander Kornago sukaldaria ere badator, eta aragi ondua hitz egingo digu, uste dut, bera etortzerako ja, ordu aldaketak ere gure organismoan sortu dituen aldaketekin nik atzo eguerdiko 12etan gozean nuen. Beraz, orain 11etakoa egiten behar genuke. Uste dut hori ere, piztu egingo digula, eta hortaz gain, badaukago beste gai bat, nire oraintxe buruti joaten ari zaidanago Juri. Daukagu, antzina folk jaialdia. Hori da. Antzina folk jaialdia zere hariko gara, musika eta tasia telangiek tasia batzen dituen jaialdiaz. Hori guztia horrengo bi orduetan, Peli. Hori da, guztia jakin gaditzen gara, eskerrik asko, Inigo eta Juri. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore heldu zaigu, ondo segi, aio! Naiz irratia.